Arratsaldeon danoi. 2025ko otsailaren 27an, ohiko osoko bilkura deitu dugu, ohiko izaeraz, honako gai zerrenda honekin. Lehenengo puntua, 2025ko urtarrilaren 30ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola. 2025ko urtarrilaren 27tik, 2025ko otsailaren 21era bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola. 2025ko urtarrilaren 27tik, 2025ko otsailaren 17era bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan informazio puntua dugu, hain zuzen ere, finantza eta aurrekontui buruzkoa 2024ko 3. hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Bosgarrena ere informaziokoa da, ordainketako batazbesteko epeari buruzkoa 2024ko 4. hiruhilekoari dagokiona. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Honekin, 6. puntura iristen gera, 2025 urteko finantza kontroleko planaren berri ematea. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. 7. puntua, 2025ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzea. Amaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Oi. 2024ko abenduaren 26an egindako osoko bilkuran, 2025 urteko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartu zen. Jaiak eta ekitaldietako koordinatzailearen txostenean adierazten denez, muntatze lanetako arduradunaren taldea eta izen aldatu beharra dago. Giza baliabideetako arduradunaren 2025ko otsailaren 7ko txostenean azaldutakoaren arabera, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatu beharko da departamentuak eskatutako aldaketak egin ahal izateko. Aldaketa horiek 2025ko otsailaren 12ko ohiko negoziazio mailan negoziatu dira. Horiek horrela, ikusita espedientean dagoen dokumentazioa eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du, lehenengoa, onespena ematea Zarauzko udalaren 2025erako plantilla organikoaren aldaketari xehetasun honen arabera, bertan zehazten dana. Eta bigarrena, onespena ematea Zarauzko udalaren 2025erako lanpostuen zerrendaren aldaketari eta Berago Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea xehetasun hauen arabera. Eta hirugarrena, plantilla organikoa agenda aurrean jartzea 15 egunez Gipuzkoako aldizkari ofizialean iragarkia argitaratuta. Epe horretan interesdunek espedientea aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Epe hori igarotakoan alegaziorik aurkeztu ez bada, plantilla organikoaren hasierako onespenaren erabakia behin betikotzat joko da. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu beraz. 7. puntua. 2025ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzearen aldeko bozkak 11. Abstentzioak 10. Onartu egiten da. 9 barkatu. Gaur danak etorri zeate. Gaur danak etorri zeate. 9. 12 bai. Onartu egiten. 8. puntua jarraian. Zarauzko turismoaren plan estrategikoa 2025-2028. Amaia, mesedez? Mikrofon. 2024an udaleko turismo ekitaldi eta jaietako departamentuak Zarauzko turismoaren plan estrategikoa eguneratzea erabaki zuen, eta Gura marketing enpresari adjudikatu zion lana. Eguneratze lan horrek hainbat helburu zituen, alde batetik turismoaren azken urteotako bilakaera aztertzea eta egungo egoeraren diagnostikoa egitea, eta bestetik Zarautzen muga turistiko bat denez bertarako plan estrategiko operatiboarin eta praktiko bat sortzea. Lana 3 fasetan garatu da. Eguneratze fasea. Etapa honetan barne eta kanpo azterketa eginda, bai eta amia analizia ere, ahuleziak, mehatxuak, indarguneak eta aukerak. Lan horri esker egungo egoeraren eta eskura dauden baliabideen ikuspegi osoa lortu dugu.
azterketa estrategikoaren fasea. Atal honetan xede publikoa identifikatu da, Zarauzko kokapen turistikoa definitu da eta helburu estrategikoak ezarri dira bize eredua erabiliz. Bisitariak, industria, komunitatea eta ingurunea. Aurreko plan estrategikoa eredu horretan oinartu zen, helmuga turistiko gisa oso ondo egokitzen zitzaiolako Zarautzi. Eguneratze fase honetan ere eredu hori mantentzea erabaki da gure helmuga turistikora egokitzeaz gain ondo uztartzen delako Zarautz 2030 ikuspegiarekin. Eta ekintza planaren fasea. Azkenik, bisitariak, tokiko komunitatea zarauztarrak, turismo, industria eta kulturringurunean jaso dituen ekintza plana eginda. Fasea funtsezkoa da, interesa duten alde guztiak lerrokatuta daudela eta elkarrekin helburu komun baten alde lan egiten dutela ziurtatzeko. Parte hartze prozesuari dagokionez, hainbat bilera edota lansaio antolatu ziren eragile hauekin. Turismo ekitaldi eta jaietako departamentuko langileak, Zarauzko udala, teknikariak eta alderdi politikoak, eta arlo pribatuko eragileak, Murkil eta zurekin. Bestalde, online galdetegiak eta herriko leku zehatz batzuetan jarritako postontziak erabili ziren herritarren eta bisitarien iritziak jasotzeko. Elkarrizketa diagnostiko eta datu guztiak aztertu eta gero, honako dokumentazio hau aurkeztu da. Zarauzko turismoaren plan estrategikoa 2025-2028 eta Zarauzko turismoaren plan estrategikoaren txosten exekutiboa 2025-2028. Herritarren informazio batzordean turismo ekitaldi eta jaietako departamentuaren proposamena aztertu eta eztabaidatu ondoren, udal batzarrak aho batez edo gehiengo honako erabakiko du. Lehenengoa, Zarauzko turismoaren plan estrategikoa 2025-2028 onartzea, herritarren informazio batzordea kontzat emandako testuaren arabera, eta bigarrena, Zarauzko turismoaren plan estrategikoaren txosten exekutiboa 2025-2028 udalaren web orrian argitaratzea. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Gloria, arratsaldeon, zure da hitza. Arratsaldeon, pues en el Grupo Socialista pensamos que es un plan interesante, estamos totalmente de acuerdo con los objetivos. Es verdad que es una continuación del anterior, también es verdad que se ha hecho de una manera participada con diferentes elementos estratégicos de Zarauz y también dentro del ayuntamiento con diferentes departamentos. El planteamiento del turismo familiar, del turismo ecológico, es algo con lo que estamos totalmente de acuerdo y que, bueno, que apoyamos, es la línea que apoyamos dentro del gobierno. Y bueno, pues también estamos viendo que al final el turismo también es un campo transversal, ¿no? Donde desde diferentes departamentos y desde diferentes áreas como medio ambiente, como deporte, como otras muchas, pues cultura se está aportando, ¿no? a la oferta turística de Zarauz y no solamente de cara a los visitantes, sino también de cara a la propia población de Zarauz y en distintas épocas del año. Con lo cual, pues bueno, por supuesto, votaremos a favor, estamos en el gobierno y por supuesto que votaremos a favor. Eskerrik asko, Gloria. Itziar, arratsaldeon, zure da hitza. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, gure iritziz, turismoa ja da sektore soil bat bezala ez genuke landu behar. Gloriak esan duen bezala, politika publiko guztien bidegurutze bezala landu beharko litzateke. Gloriak esan duen bezala, ingurumena, mugikortasuna, garapen ekonomikoa, etxe bizitza, hondakinen kudeak eta identitatea, hainbat eta hainbat alor ukitzen ditulako turismoak. Gure herrian, turismoa ekonomiaren zutabe garrantzitsuetako bat da, eta bere onurak ekartze ditu, hori hala da. Horregatik zaindu behar dugun jarduera bat da, ez? Eta da baita ere, herritarrei beren eguneroko bizitzan asko eragiten dieten jarduera bat, batzutan onerako eta beste batzutan txarrerako. Lehendabizi datu objektibo batzukin hasiko naiz. Lehenengo datua turismoa orokorrian, baita Zarautzen ere, goruntz doan sektore bada. Zarautzen 2023an, 2022an baino, ehuneko 8,6 sarrera edo gaualdi gehiago erregistratu zian, 2018tik jasotako datu handiena dira, ja da pandemiatik baino datu gehiago, osea, pandemia aurreko zifrak baino handiagoa dira. Gipuzkoan bailan ere, Zarautz izan da 2022tik hazkunde handiena izan duen herria,
Egonaldiaren luzerak ere gora egin du, hau da, etortzeian bisitari horiek egun gehiago edo gau gehiago pasatu dituzte 2023an 2022an baino, eta ostatuen prezioek ere gora egin dute 2023an, beraz, esan dezakegu Zarautzen turismoa gora egiten nahi dela. Beste datu bat, herritarren 75%ek esaten dute turismoak inpakto ekonomiko handia duela gure herrian. Kopuru horirik ez du esaten txostenean, uste dut bintzat ez denik aurkitu, baina badakigu barne produktu gordinaren 6,6 sortzen du turismoak EAen, beraz, suposatzen dugu hortik gora izango dela Zarautzen seguruena, ez? Interesantia litzateke adibidez txosten horretan datu hori ere egotea. Herritarren beste datu bat, herritarren 54%ak turismoak eragin negatiboa edo oso negatiboa duela adierazten du udalak egin duen diagnostiko horren arabera. Eta azken datua, Zarauzko Gazteria Departamentuak 2024an induen gazten emantzipaziorako azterketa edo ikerketa horretan ere, Zarauzko gazteen arazo garrantzitsuenetako bat da turismoaren gorakada. Beraz, hola, laburrean esan da, turismoa Zarautzen gora egiten nahi da, inpakto ekonomikoa badu, baina alare negatiboa dela uste dute herritar askok ez guztian oskik. Eta, datu askoz gehiago ditu azterketa honek, baina nik uste datu hauek esanguratsuak diela eta horregatikan horiek ekarri ditut. Plan estrategikoa behi dagokionez, guk utxune nabarmenak aurketu dizkio. Azteko, diagnostikoa beha da lehenengo arazoa gure iritziz. Alde batetik, datu bilketak utxuneak nabarmenak dazka, ostatuen datuetan adibidez eskanpinak eta ez aterpetxeak ez kontuan hartu, eta jende pila bat mugitze duten ostatu mota dira horiek Zarautzen, horretik azterketa osatu bat nahi badeu, horiek ere kontuan hartu beharko lirateke, ez, gure ustez. Bestetik, herritarrei egindako galdeketa ere, guretzako ez da nahikoa izan, galdetegi bat egintzan, herritarrek beraien iritzia emazizaten turismoari buruz, ekainaren bukaeran, iazko ekainaren bukaeran egintzen galdetegi hori, eta 38 herritarrek erantzun zuten, gure iritziz kopuru hori ez da nahikoa inolaz ere, eta beste alegin bat egin beharko litzatekela pentsatzen duen, dalaxe eskatu genizuen, udal gobernuai, eta erantzuna ez eskoa izan zen. Guretzat 38 pertsona oso gutxi da. Badakigu kosta egiten dela jendiak parte hartzia, baina beste modu batetako alegina egin beharko litzatekela uste dudik gabe gaina. Benetako aleginak egite dianean emaitzak jasotzen dira, adibidez, Amalur parkeareko galdetegia oen aste honetan eukidu bilera emaitzak emateko, eta 400 zarauzarretik gora erantzun dutela, erantzun garbinek, naiz akoratzen zenbakia zenbatza, baina 400 gora salabintzak. Eta horregatik, berez beste data batean erantzuteko aukera ematea, edo telefonoz galdeketak egitea, Gazteria Departamentuak intzun bezala beste galdeketa batean, edo beste modu batean saiakera egitea eskatu genuen, baina erantzuna izan zen, hori zala egintzana, eta hor gelditzen. Eta gure iritziz, turismoak Zarautz erditikan jotzen du, eta uste dugu badala gai bat, benetako garrantzia eman, eta parte hartze horri alegin gehiago iteko. 38 erantzun izan ditugu, gero badakigu udal langilei ere galdetu zaie, eta baita ere turismoa industriako sektoreko jendeai ere bai, herritarreta zein naiz. Eta, herritarren erantzun hoien arabera, 154, lehen esan deten bezala, uste du, turismoak eragin negatiboa edo oso negatiboa duela Zarautzen. Irakurri ditut hemen diagnosi honetan edo galdetegi horretan, zarauztar batzuk esan dituen esaldiak, esanguratsuak diela uste deulako, eta baita ere uste deulako askotan entzute ditugun argudiak diola, ez? Batek esaten du adibidez, kontrolatu egin behar da, erabat masifikaturik dago, eta bertakoen kostara ari da geroz eta gehiago azten, beste batek askotan ezinezkoa da udan herriaz gozatzea turisten ondorioz, beste batek horrezateu pertsona gutxiren gandu eragin positiboa, irabaziak ez dira zuzen banatzen, eta soilik sektore batzuk, ala nola ostalaritza dute onura, eta beste batek dio, premiazkoa da, etxe bizitza turistikoak arautzea, turismofobia eta egiletzinen espekulazioa bezalako arazoak saiesteko. Eta gehiore badaude, baina hauek aukeratu ditut, irutze zaitelako esanguratsu samarrak diala, eta desentetan entzuten dian argudioak diala. Eta gure iritziz, ez ditugu begiak itxi, sortzen dituen kalte hauen aurrean,
eta guendikan garrantzitsuagoa dana guretzat, ezin diegu bizkarren ban, herritarren kezka hoiei. Gainea, sektoreak beak ere, aitortzen du arazoaren larritasuna, masifikazioa eta saturazioa arrisku gisa identifikatzen dute sektorekoek ere, esperientziaren kalitatean eragin dezakelako esate dute. Arrazoia desberdina da, baina baita ere kezka. Alegia, kanpotik datorren jendeari ere etzaio jende gehiegikin topo egiten, guri gustatzen bezala, kanpoa jute ganean guztiz beteta daun leku batean. Eta horrek sektoria beak eskatu egiten du. Ez gea bakarrik herritarrak hau ikusten dugunak. Masifikatutako turismo batek herritarrei ez ezik turismoei behai ere eragiten dio, ez? Eta agian esango duzue, ez dakit esango duzuen, baina esan dezakezue, ez gaudela masifikatuta, turismoa zarautzen jasangarria dela, edo ez dakit zehazki zer esan daiteke noski. Eta bai, hori iritzi kontua dalako. Bakoitzaren bizipenen arabera izan daiteke, batek horrela bizitzia, batzuk gustura daude, turismoak zarautzen dakan izaerakin edo kantitatearekin, beste batzuentzat, garai batzuntzat gehiagizko jendia dago, baina gu garbi ikusten duguna da, guztiz arazoa handitu arte, kolapsatuta izatea iritsi arte, ez genukela itxoin behar. Eudelek beak, etxe bizitza turistikoi buruz egintzun azterketa baten ondorioz ateratako txostenean, aurten atera duna, bertan honako jartzen du, gazteleraz irakurriko txostena horrela bakarrikan jaso detelako. Se han mencionado en el apartado anterior distintos indicadores y herramientas que podrían servir de guía u orientación para la detección de situaciones de saturación turística o de riesgo de alcanzar dicha saturación. Sin embargo, los indicadores utilizados actualmente, tanto de riesgo como de saturación, se consideran bastante laxos, por lo que parece necesario anticiparse a dichas situaciones. Igualmente, también se ha manifestado la conveniencia de no esperar a tener un problema con respecto al turismo para tratar de regularlo a posteriori, sino la ventaja de tratar de regular el uso previamente. Bueno, uste dugu esanguratsua dela, eudelek egin duen txosten batean ere hori jartzea, hainbat herritako errealitatea hitz egiten nahi denean, da, Zarautz bezalako turistikoak ez dien beste hainbat herrientzat ere esateu, baina irutzegu Zarautzentzat, kontuan hartzeko izan berko litzatekela. Lehen esan de, turismoa gorontzutua Zarautzen, eta ez da arrazoik pentsatzeko horrei buelta, aldatu ingoan ikan. Orokorrian leku guztetan iotzen nahi dalako. Bueno, hori diagnostikoari dagokionez, eta gero plana B-ai dagokionez, oinarrizko akatz bat ikuste deu, ondoringo guztiai indarrak entzen diona gure iritziz, eta da justu esan duten eragin positiboak badaudela, pentsatze ditugunak, baina hoie bagarrik azpimarratzen ditula, eta negatiboak ia ipature ez diala egiten, eta guretzako akatza da hori ez. Uste dugu ariketa zintzo bat egitea tokatzen dela, eta herritarrek esaten duten eragin negatibo horrei kaso egin bertzaiola, eta horri buelta nola emango diogun pentsatu berdeula berandu baino lehen. Planak hitzeiteu desestazionalizazioaz, alegia udako temporadatik kanpo turismoa indartzeaz, udan baino gehiago, eta horretarako adibidez esateu udako temporaldeko publizitaterik ez egitea proposatzeu ez, guri ondo irutzen zaigu hori, baina ez zaigu irutzen nahikoa gero aipatuko ez zergatik. Edo turismo ereduai dagokionez, Gloriak esan duen bezala, familia turismoa, bikote senior eta gazteak erakartzeaz, kirol turismoa eta ekoturismoa bultzatzeaz hitz egiten du, eta dauden turismo moten artean, horiek lehen estea ondo ikusten dugu, turismo lasaiago bat bultzatzen dulako, eta herritarren gan daukan eragina, beste turismo klase batzun aurrean, ez dalako hain nabarmena, ez? Baina bai bat eta bai bestea, ez zaigu nahikoa danik iruditzen guri. Adibidez, udako temporadan publizitatea ez egitea, ez dugu usten eraginkorra danikan, ze gainontzeko hilabetetan egiten balin bada publizitatea, horrek udarako ere erakarri egingo du. Bestetikan baita ere adibidez, udako programazioak berak, Zarautzen, gure iritziz gehiagizkoa danak, erakarri egiten dulako, ez? Saiakera hauek egin dira hainbat lekutan, aurrerago ere bai, eta gertatu dana da, esperientziak erakusten nahi dana da, urteko gainontzeko hilabetetara turismoa zabaltzeko ahalegin honek egiteuna da beste hilabetetara ere turismoa erakarri, hori bai, baina udako egoera edo arazoan nahi duen bezala deitu, gainontzeko hilabetetara udako arazoa ez da lakentzen, iten dana da zabaldu. Ez da
udaran etorriko litzateken pertsona bat neguan etortzen da, udaran ez etortzen, eta hori dana banatu, baizik eta gehiketa bat da, ez? Mailan ere, adibidez lehengo urteko datuak diote, hori proportzioan udako hilabeteetan baino gehiago hilo dela turismoa beste hilabetetan, baina udakoetan ere hilotzen nahi dela, ez? Da leheno esan dugu, Zarautzen ere hori dela gertatzen. Eta, bueno, ikuste duguna da plan honetan, gai honekin kezka gutxi daola, eta ez da lanekoa kontuan hartzen. Turismoak presentzia handia daukan toki askotan, gehienetan, ja, turismoaren karga ahalmena zitzeiten aidia, eta neurtzen aidia. Zenbateko turismoa erakarri dezakegu Zarautzea, ez? Edo beraien herritan neurtzen nahi dian lekutan. Eta guk uste dugu, ba, hemen ere hori karga ahalmen hori neurtzen hasi berko genukela, aipatu gendun baitare zuekin egindako bileran, eta ba, euduleko txostenia esaten bezala, berandu baino lehen, oza, guainin berdala. Ez da lan erresa, baina egin beharreko gauza bada, eta plan honetan, desde luego, hori ez genduke soluzionatuko plana egun batetik bestea, baina bai iruditzen zaigu, helburu hori jarrin berko litzatekela plan horretan, eta aipatu ere ez daiten. Are gehiago, planak dio, adibidez, momentu batian, Zarauzko eskaintza turistikoa egoki uztartzen dela Zarauzaren ongizatearekin, horrelaxe jartzen du, ez? Eta, bueno, guk uste dugu, konplazentekia dela, kezka gutxiki adirazteula horrek plan horretan. Eta kezkatze gaituen beste gauza bada, planean adibidez, herritarren kezka horrei buelta emateko, turismoaren onuraz ohartarazteko estrategia komunikatibo bat egin behar dela esaten dula. Alegia, herritarrek adirazten duten kezkaren oinarrira jo beharrean, kezka hori pertzepzio badala esaten du, eta daukaten kezka horrei buelta emateko estrategia komunikatibo bat. Alegia, komentzitu behar ditugula, turismoa ona dela, ez? Bueno, gu proposatzen dugu lehen esan detena, turista profilak zehazteaz gain, turismoaren karga ahalmena zorroz aztertuko duen eta mugak ezarriko dituen plan bat ere egitea plan horren barrian, obintza seriotasunez helburu hori jartzia plan horretan. Eta gero, turismoaren hazkunde horren aurrean, herritarren ongizatea lehen etxiko den turismo bat izatea, alegia hasieran aipatu ditutan aldagai horiek ere kontuan hartuko dituna, eta aipamen txiki batzuk egiten ditu, etxe bizitza turistikoa eta hitz egiten du adibidez, baina oroar ez dugu usten begirada horrekin egindako plana danik. Eta argi utzi nahi dugu, ez gaudela turismoaren aurka, are gutxi jo turistaren aurka, ez da hori, turismoa errealitate bada, Zarautzen aspalditik daukagun errealitate bada, aldatzen eta hazten nahi den errealitate bada, eta arduraz kudeatu behar den errealitate bada. Eta ardura horregatik, hain zuzen ere, iruditze zaigu, ezin degula hazkunde mugagabean sinetsi, zenbat eta gehiago hobe hori, pentsamolde hori atzean utzi behar degula. Zegoen arte ikuste deunean, turismoko datuak eta emateituenean telebizan, eta beti esategue, notizionak dia, eta turismoak gora egin duenean izatea notizionak, ez? Gure iritzi zenbat eta gehiago hobe ez da beti hola. Planer estrategikoak aipatzen duen turismo kudeatzeko estrategik adostu horiek, benetan adostuak izan behar deula uste dut, eta herritaren ahots hori gehiago entzun behar dela, eta kezkak aintzat hartu behar diala. Gure helburua hori benetako oreka bat aurkitzia izango litzateke, turismoak ekartze ditun onurak aprobetxatu, baina beste kalte horiek, albo kalte horiek, herritaren bizikalitatean eragiten duen horiek, bermatu eta gure herriaren izaeratan hortasuna mantenduko dituenean, eta zaila da. Donostiko elkarte batek, bere kanpaina batean, erabili zuen esaldi bat uste lehengo udan izan zala, eta esatezun, turismo jasangarria animalia mitologiko bada, esatezun da, grazia intzian. Agian ala da, baina ala ere, ezinbestekoa da benetako alegin egitea, hori horrela izan ez dadin, eta horretarako lehenengo pausua, horretaz konturatu eta onartzea dela uste dugu. Eta bukatzeko, ez bukatu nahi txanda hau gauza bat adirazi gabe, gure harridura, eta galdera zuzen bat egitea hemen, aste honetan komunikabidetako goiburu eta sarreretan ibilidataza edo zerga turistikoaren gaia, pilpilean dagoen gai bada komunikatiboki. Iritzi ezberdinak entzun da irakurri ditugu gai honi buruz, alderdi desberdinetatikan, eta zuk Xabier ere
zure iritzia eman dezu, ondo, normala iritzi zaigu, baina gure harridura da, hori, alkatearen iritziakin batea, ETB baten, ETB-bin, Euskadi Irratian, Radio Euskadian, Diario Baskon, gaur, pleno honetan, puntu honetan, tasa turistikoaren kudeak eta bozkatuko degula esaten dula. Adibidez, Diario Baskok esatezun Zarautza aprueba el jueves un plan estratégico de turismo con la idea de tasa defendida por Donostia. Edo ETB-en Zarauzko alkateak ezaugarri batzuko lako eta olako tasa turistikoa defendatu du, eta ostegun honetako plenoan hoixe onartzea espero da, esan zuten. Eta galdera zuzena da, non dago ideia hori plan honetan, non esaten du tasaren olako tasan hori buruzko zerbait, non dago tasari buruzko helburu edo ekintzarik gaur bozkatzera goazen plan honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure Itziar. Eta non dago deialdian tasa turistikoaren inguruan zerbait? Non dago deialdian tasa turistikoaren inguruko moziorik punturik zerbait? Ez dago ezer. Beste behin ere, medioetatik informatzen zerate, irakurriko bazenute, zer dagon plenontako deialdian, ikusiko dezute tasa turistikoaren inguruan ez dagoela ezertxore. Eta nik ez dut horrelako adierazpenik egin. Beste lesaiazu, ze medioetan agertu dira nire adierazpenak esanez tasa turistikoa debatituko dela gaurko plenoan. Esaiazu, nun jarso dan hori. Zenik ez dut hori esan. Ni bakarrikan berretsi dut, aurreko udan, Malekoian, irratekate batek egin zian elkarrizketan azaldu nuena. Eta besterik ez dut esan. Beraz, ez nahastu. Gaiak, guk ez degulako horrelakorik esan. Eta medioek, bilatuko dituzte bere iturriak. Batzutan asmatuko dute iturriekin, eta beste batzutan ez. Beste gai batzuekin, pleno honetan gertatu dan bezalaxe. Berdin. Eta etorkizunean hortaz ere hitz egingo dugu. Eta hori esan da, zintzotasunez eta zuzentasunez jokatu berda Itziar. Zeren esatea, Zarauztarren, 54ak inpakto negatiboa edo oso negatiboa suposatzen duela turismoak Zarautzentzat, ez da egia. Parte hartu duten 38 horien 54ak hori adira zaudu, eta zuk ez dezu hori izan. Ez, zuk esan dezu, Zarauztarren, 54ak esan duela oso negatiboa gala inpaktua. Ez da horrela. Hori ere, zuzendu berko zenuke. Donostiko elkarteek ez dakizera esan duela. Donostian dago eta berez arazoa dauzka. Eta Zarautz, hemen gaude. Gertatzen dena ez dakit hanka bat hemen daukazun, eta bestean, eta burua ez dakit nundakazun. Baina hori da gertatzen dena. Zarautz eta zari gera, eta Zarauzko arazota zari gera. Eta Zarautz eta zari gerala, Udalaren turismo departamentutik turismoaren plan estrategikoaren eguneratzea abian jarri genuenean, hainbat helburu finkatu ziren. Alde batetik, turismoaren azken urteotako bilakaera aztertzea eta egungo egoeraren diagnostikoa egitean. Eta bestetik, Zarauzko helmuga turistikoa garenean, plan estrategiko operatibo arin eta lagungarri bat osatzea. Kontzeptu nagusi gisa esan behar, planak turismoak kudeatzeko estrategia adostuak finkatzen ditula. Zarauztarren eta bisitarien arteko harreman aberasgarria lotzeko helburuarekin. Izan ere, eta hauxe dagian azpimarragarriena, Zarauztarrak dira turismo plan berri honen ardatz nagusia. Zarauztarrak. Planaren erdigunean, Zarauztarrak jarri nahi ditugu. Eta hauxe da plan berri honen berrikuntza estrategiko nagusia esan dudan bezala. Zarauztarrok itsasoaz eta naturaz inguruatutako herriaz, geure kulturaz, eta bizikidetza sustatzen dugun herriaz gozatzen degunean, bisitariek ere, balio eta balore horiek bizi duen herria ezagutzeko eta gozatzeko aukera izango dute. Planak balore hauengan jartzen du azpimarra, zarauztartasuna, benetakotasuna, bizikidetza, harmonia eta bikaintasuna. Zer du berezitik gure planak? Esan bezala biz ereduan oinarritzen da, aurreko plana bezala, baina pauso bat aratago da. Aipatu dudan bezala, Zarauztarra jarri nahi ditugu estrategiaren erdi-erdian. Zarauztarrei kalitatezko herria eskaintzea, eta ondorioz bisitariei kalitatezko herri bera eskaintzia. Zarauztarren eta bisitarien arteko harreman aberasgarria lortzea, eta Zarauztarren eta bisitarien arteko bizikidetza sustatzea. Hoiek dira helburuak.
Azpimarratu beharra dago gure nortasuna eta euskara direla gure bereizgarri nagusiak. Babestu, balorean jarri eta bisitariekin partekatu nahi ditugu. Gure nortasuna eta euskera. Inklusioa eta errespetua txertatu ditugu estrategian. Danok disfrutatzeko moduko herri bat izan nahi dugu. Jasangarritasuna modu transversalean agertzen da atal guztietan. Ekonomia, gizartea eta ingurumena. Kolaborazioa ere aipatzen da turismo estrategia berri honen baitan. Bisitariak parte hartzea gonbidatu nahi ditugu. Ingurumen arloan antolatzen diren egitasmotan, arlo sozialeko ekitalditan, eta nola ez kultura lorrean, euskera, historia, museoak, erakusketak, folklorea eta bar. Aipatzekoa da ere, familiek xede publiko nagusia izaten jarraitzen dutela aurreko planean bezalaxe, zuk aipatu ezun bezala. Baina finkatzen dira ere publiko helburu gisa bikote gazteak eta senior publikoa be denboraldirako. Baita turismo profesionala ere. Eta kirola nola ez, Zarautz kirola praktikatu eta entrenamendu eremu paregabe gisa. Jatorriari dagokionez gertuko erkidetako turismoa sustatu nahi dugu, orain arte bezala. Urte osoan bideiatzen dute. Katalunia eta Madril gure betiko merkatuak, bisitari fidelak, Frantzia, Akitania batez ere, urte osoan bideiatzen dute, oporrak udazkenean dituzte, neguan, udaberrian. Alemania eta Benelux be demoraldiko interesgarriak direlakoan. Eta hauek dira labur-labur esan da, gaur onartzera dakargun turismo plan estrategiko berriaren hildo nagusiak. Bigarren txandan, Gloria? Bueno, hablando de datos, no sé si has nombrado que en Guipúzcoa la aportación del turismo al PIB es del 8,4%, en Euskadi es del 6,6%, o sea, es un factor importante para la economía. Me había quedado con que habías comentado el de Euskadi, pero no te había entendido que habías dicho el de Guipúzcoa. Es importante realmente. Efectivamente, ahí siempre hay un riesgo. Está ahí el tema de la masificación turística, pero creo que precisamente la apuesta que estamos haciendo desde el gobierno municipal por un modelo de turismo familiar, un modelo de turismo basado en actividades culturales, de medio ambiente, deportivas, pues es el modelo al que queremos tender, ¿no? Y pensamos que con ese modelo sí podemos atraer a un turismo que venga a conocernos, que venga a aportar y que venga a generar riqueza en nuestro pueblo, ¿no? Sí que es verdad que tenemos que estar atentos y bueno, pues creo que es lo que se pretende desde este plan estratégico. Y respecto a la tasa turística, nosotros pensamos que es importante que vayamos de la mano y sobre todo pues que de la mano las distintas instituciones y que primero hay que ponerse de acuerdo en el gobierno vasco para que desde ahí ya podamos ir todas las instituciones, gobierno vasco, diputaciones, ayuntamientos, de la mano de una manera armonizada una vez que ya se tome una decisión. Entonces, en ese sentido pensamos que hay que esperar, hay que estar atentos y tenemos que ir todos de la mano, nada más, fuera ya de dimes y diretes, que si has dicho, has dejado de decir. Eskerrik asko, Gloria, bigarren bueltan, Itziar. Lehendabizi, eskatuko izut, errespeto pixkat, buruan undakaten, da nun ez dakaten, burua hemen dakat, eta dakat iritzi bat, agian zurian desberdina dana, baina usteet, esan dezu, buruan nundakaten ez dakizula, eta hori ez da errespetuko zea bat. Bueno, parte hartzeaz, bai, horregatik antxe esan gendun gehi berriro iteko, bakigu, 38 gutxi da, baina esaten badezue, hori dala nahikoa ontzaten batezula, datu hori hartu berko du kontuan, eske bestela zertako itea. Gutxi da, gehi oiteko eskatu, eta esatzezue ez, hori ontzaten bate deu, eta gero datu horiek erabili, eta Zarauztarrek hori ez du ezer esaten, orduan ez du zertako galio. Hori da guk ikuste duna, arrazoia kasu, 38ko portzentaiak dira. Eta esan dute, hori esan dut, bai. Datu horiek erabiltzearen esatea, barkatu? Vale. Bueno, parte hartze gutxi da, evidentemente, eskatu gendun, etzan egin, eta orduan hartzeitugu kontuan, dazkaun datuak, besteik ez. Deialdia oso ondo ikusi deu, ez dut uste
deialdia ikusi gabeko hitzartze bat egin denik, ez da plana aztertu gabeko hitzartze bat, oso ondo aztertu dugu plana ere bai, zuekin ere bildu ginen eta hitzein gendun horretaz. Tasa turistikoare komunikabideetan hartu balin badu zuek esan gabe nik ez edo esan zuek esan desuna, esan hor da hola, zuek batzutan, zuek, eta guk edo zeinek, osea, astelenian jarri zuen komunikabideetan tasa turistikoa bozkatzea agindua zela hemen. Astelenian. ETB-en, irratian, notiziaioak horrekin iriki zituzten. Eta nik uste, ikuste balin badeu ez tala hori bozkatzea guazena, zuzenketa eskatzeko aukera bazen dukatela, edo zuek ere zuen sare sozialetan hori zuzendu dezakezuela. Uste dut herritarrek eskubidea dutela hemen ze bozkatuko duen argi jakiteko, eta adierazi da behin da berriz aste honetan hori bozkatzea gozela eta horregatikan argitu nahi nun ez guazela tasa turistikoataz ezer bozkatzea, de hecho, tasa turistikoari buruz ez du aipamen egiten plan honek ekintza planian. Bai aipatza du momentu batzutan, herritarrei egindako aldetegian turistak zarautzera tasa turistikorik ez dagoela etortzen dielako esate dute herritar batzuk, o herritar batek ez dakiz zehazki, baita ere tasa turistikoa ezarri beharko litzatekela, beste herritar batek edo batzuk, hobetzeko zer aldaketa egingo zenuken edo proposamenak eskatzerakoan, sektorekuak esate dute tasa turistikoa ezartzeko aurreikuspena ahulezi bezala ikuste dutela, hori ere aipatzea, eta udaletxeko teknikarei galdetzerakoan ere esate dute turismoaren gaineko zerga sortu behar dela norbaitek bere proposamenetan. Baina gero ez da helburu bezala jartzen, eta nik uste hori argi izan behar duen gauza dela, ze komunikabidetan hortxe da egun hauetan pilpilian eta argi lagatzeagatikan. Eta gero orokorrian esan dezuen helburu hoiekin, bai batek eta bai bestiak, nik ere esan dut, hoiekin ados gaude, bultatekotan edo guk ere nahi deula tipo horretako turismoa etortzia, horrekin ados gaude, lasaiagoa da, aratzeginagoa da danantzako, ados gaude baita ere, herrian gauzak aldatzeanean, herritarrek ere, horietaz gozatzeko aukera badaukagula, baina guk esan deuna eta usten niko garbi gelditu dela, jende gehiegi da honian, gozamen hori murriztu iteala eta hori neurtu inberdala, hori pixkatela gurrian hori izango litzateke bat, eta tasa karga almena neurtu berreko litzatekela, eta hori faltan botatze deula, eta gero etzaiguna batera gustatu da, planian esateun hori ez, helburu hori esatia komunikazio estrategia hemen jartzeu Zarauztarren atalian, kontzientziazioa eta sentsibilizazioan jartzeu komunikazio estrategia bat sortu, hau ekintza planian dago, Zarauztarrei turismoaren inguruan egindako lana helarazteko turismoak gizarten dituen onurak ulertarazteko. Orduan, ez zaigu gustatzen guri planteatzeko modu hori, zaigu kezka balin badaka, zerbaitatik izango ala eta hori kontuan hartu behar den gauza dela. Eta guain ez den ikusten nun gehiago baita ere aipatzezun, baina, berdin du, hori orokorrian. Eta, berriro diot, turismoa hemen daukan gauza bada, ardura zeldu berdion gauza bada, sektore bada, jarduera bada, dirua ere zarautzera ekartze duna, eta, guk asunetan absten ditu ingo, ez du alde bozkatuko, ez du eseskoare egingo, gabezi hauek ikuste dizkigulako. Abstentzioa aurrera pauso bada. Eta abstentzioa aurrera pauso badala eta eskertze zuen abstentzioa, kasu honetan. Zegoratzen dut turismo bulegoa kale nagusira ekartzea bozkatu genunean kontra bozkatu zenuten. Eta kontrako jarrera. Beraz, eskertzekoa da zuen esfortzua abstentzioa egitearekin. Eta nik enun esan detena Donostiko elkarte baten eslogan bat aipatuko espazenu Zarauzko plenuan. Zarautzen gaude, eta Donostiko egoera ez da Zarauzkoa. Orduan, Donostiko esloganak ekartzea eta aipatzea modu katastrofistan, gainera. Modu katastrofistan egin dituzu hainbat aipamen, batek esan du eta besteak esan du eta Donostiko elkarte batek esan du. Guk nahiko genuke 300 pertsonak parte hartzea prozesu honetan Amalur Parkean bezala, ez dialareun izan. Amalur Parkean 300 izan dira. Orduan, 300 nahiko genuke izatea Amalur Parkean bezala,
Baina beste deialdi batzuk egiten dira eta beste deialdi batzutara 3 edo 4 pertsona joaten dira ere. Segunda ze gai lantzen duen eta segun nik ulertzen dut oso erakargarria dela Amalur parkea hitz egitea eta ideiataz hitz egitea, baina turismoko plan estrategikoaren inguruan aurreko planean badakizue 31 pertsonak hartu zutela parte. Eta 18. Eta hori esan nizun. Eskatu zen idanean zabaltzeko berriz parte hartzea, eta erantzun nizun. Eta esan nizun, ez dugu ikusten, ze aurrekoaren 31 herritar izan ziren, sektoreak parte hartzen du. Beste interesatun batzuk parte hartzen dute. Baina herritarrak aurreko planean 31 izan ziren, eta 18. Eta hori izan zen arrazoia esateko, aurrekoan baino 7 gehiago izan dira. Bagoaz aurrera. Eta hortik ateratzea, Zarauztarren ez dakizen batek esaten duela, parte hartu dutenen eunekoak dira, eta ados nago ez dutela ordezkatzen Zarauzko herrian iritzia. Hor, ados nago. Tasa turistikoaren inguruan eukiko dugu aukera hitz egiteko, pentsatzen dut alderdi bakoitzak bere iritzia daukala, nik neurea esan dut, eta nola Gloriak aipatu duen baitare utzi berdela egiten, nik uste dut udalak ere badaukagula gure autonomia, eta arduradun politikoak eta talde politikoak badaukatela aukera adierazteko, zer uste duten dala egokiena bere herriarentzat. Eta niri galdetu zidatenean erantzun nun, eta garbi daukat, Zarautzen ostatu hartzen duten bere aletxoa emango berko dutela herriko zerbitzuak eta bizikalitatea mantendu eta hobetzeko. Eta hori hemendikan kudeatzen bada, askoz eraginkorrago izango dela beste leku batetikan edo beste lekutara joaten bada, besterik ez. Eta tradizio turistikoko herria da Zarautz, eta hamarkada luzetako ibilbidea du turismo bulegoak Zarauzko udalian. Aintzindaria da Zarauzko turismo bulegoa. 2005 urtean, Kuzigilua ateratzen Gipuzkoan lehen turismo bulegoa izan zen Zarauzkoa. Euskadin Getxo eta Gernikakin batera adibidez. Gaur egun, familia turismoaren zigilua, Queer Destinations, turismo etikoa eta ongietorri euskararen herrira bezalako egitasmo eta programatan diardugu lanean besteak beste. Turismo bulego berriaren kale nagusiko kokapenetik Zarauztarren eta bisitarien zerbitzura. Eta bide batez, aukera hau aprobetxatu nahi turismo departamentuko lankidei eskertzeko gaur udalbatzara gargun plan estrategiko hau gauzatu izateko egin duten lan guztia. Eta hau esan da, bozkatu egingo dugu. 8. puntua. Zarauzko turismoaren plan estrategikoa 2025-2028 onartzearen aldeko bozkak, 12, abstentzioak 9, onartu egiten da. Bederatzigarren puntua. 18. eremuko Asti kirolgunea, aisialdi gunearen, hiri berrikuntzako plan bereziaren lehen aldaketa, behin betiko onespena. Maia, mesedez? 2024ko urriaren 10ko ebazpenaren bidez, Eusko Jaurlaritzako ingurumen saileko ingurumenaren kalitatearen zuzendariak ingurumen organo eskudun gisa plan bereziaren aldaketaren ingurumen txosten estrategikoa egin du. Eta bertan ondorioztatu du ez dela aurreikusten plan bereziaren aldaketa ondorio kaltegarri nabarmenik eragingo dionik ingurumenari. Eta beraz, ez dela beharrezkoa izango ingurumen ebaluazio estrategiko arrunta egitea. Tokiko gobernu batzarrak 2024ko azaroaren 18an eman zion hasierako onespena lehen aldaketari. Ondoren horri buruzko iragarkiak argitaratu ziren Gipuzkoako aldizkari ofizialean azaroaren 22an eta gehien zabaltzen den egunkarietako batean. Alegazioa jartzeko epean ez da bat bera ere aurkeztu. Gipuzkoako Foru Aldundiko bide azpiegituren departamentoak eta uraren euskal agentziak ere egin dituzte egin beharreko txostenak. Txostenok behin betiko onespenaren aldekoak dira. Bestalde aldaketaren dokumentuan sartu dira uraren txostenean jarritako baldintzak. Hirigintza eta ingurumen departamentoak ere dokumentuaren aldeko txostena egin du. Gai aztertu ondoren eta lurraldeko informazio batzordeak hala proposatuta, udalbatzak aho batez edo gehiengo sonako hau erabaki du. Lehena, behin betiko onespena ematea 18. eremuko Asti kirolgunea, aisialdigunearen hiri berrikuntzako plan bereziaren lehenengo aldaketari. Dokumentuaren azken bertsioa onartu da 2025ko otsailekoa. Bigarrena,
Gipuzkoako Foru Aldundiko plangintza erregistrora bidaltzea behin betiko onespena jaso duen dokumentua. 3. Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean argitaratzea behin betiko onespenaren erabakiaren eta hirigintza arauen eduki osoa. Onespenaren iragarkia lurralde historikoan gehi zabaltzen den egunkarian argitaratzea. Eskerrik asko Amaia, txanda zabalduko dugu. Inaxio, arratsaldeon, lehen txandan zure da hitza. Eskerrik asko, arratsaldeon danoi. Gaur Zarauzko kirol instalazioako betzeko beste urrats handi bat emango dugu. Asti aisialdiguneren hiri berrikuntzaren plan bereziaren lehenengo aldaketa onartuko dugu behin betikoz. Eta honek gure herrian padel instalakuntzak eukitzea ahalbideratuko du. Aurrera pauso handia dau. Izan ere orain arte Zarautzek ez zuen horrelako instalaziorik euki, nahiz eta gure herritarren eskaera geroztak handiagoa izan. Padela goraka doan kirola da, bizimodu osasuntsuak, sozializazioa edo familia kirola sustatzen dituen adibidez. Horrez gain, azpiegitura egokia izateak tokiko behar izan ezberdinei erantzuten die, nola ekonomia dinamizatzeari edo etorkizuneko kirol ekitaldi batzuk erakartzeari. Kirol departamentutik herritaren eskaerak entzun eta realitate bihurtzen lanean jardun dugu. Hirigintza planaren aldaketa honekin, lehen esan bezala, urratsa handia ematen dugu norabide horretan, kirola eta herritarren ongizatea lehen etxiz. Zarauzko espazio moderno eta irisgarriak eskaintzeko lanean jarraituko dugu baita ere, gure herritarren egungo eta etorkizuneko beharrei erantzuteko. Eskerrik asko, aurrerapen hau lortzen jardun duen pertsona guztiei, eta Zarautzen nola ez kirola sustatzen duen guztiei ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inaxio. Ainara, arratsaldeon, lehen txandan zure da hitza. Bai, arratsaldeon. Aldaketa honekin berriz ere garbi gehatzea, 2008ko apoa sarkituri daola eta berritzeko garaia dela. 2025ko horrekontutan eta beste zenbaitetan ere aipatu duzue, aurten hasiko sinatela, baina aldaketa honekin berriro apoaren beste partxe bat egitea zoazte. Gaurko aldaketarekin berdegunean nagusitzen den zonaldean, Astin alegia, padeleko pista jarri nahi dituzue, eta parke eremuan zati handi bat okupatu. Asti dagoeneko nahiko urbanizatua dagoela uste deu, eta padeleko pistekin naturagunaren zati handi bat galduko da. Gure ustez, Astiko berdegunak oso garrantzitsua dira etorkizuneko Zarautzentzat. Aldaketa klimatikoak ekarriko dituen itsasoaren gorakadak ez du malekoian bakarrikan eragingo. Zarauzko hegoaldean edo atzekaldean ur gorakadak egongo dira, eta Asti izan daiteke uholde egoeratan herriari arnasgunea izaten lagundu dezaken gunea. Horraitik guk uste deu hor ez dela gehiago eraiki bihar. Ur agentziaren txostenean ere argi ikusten da, padeleko pistak doazen kokalekua ez dela egokilena. Eta baldintza zehatzak jartzen ditu. Hala nola, desmuntagarriak izatea, zimendu lanik gabekoak izatea, edota uholde arriskoa kontutan hartutako diseinuak izatea. Bakigu gaur bozkatzea goazena planaren aldaketa dela, eta ez proiektua bea, baina aldaketa honen ondoren proiektuarekin hasiko zeatela esan diguzue, 4 padel pista, Inaxok esan dugun bezala, erekitzeko proiektuakin. Padeleko pista bakoitza gutxienez, 10 metroko zabalera, 20 metroko luzera, eta 6 metroko altura izaten du. Eta honi gehitu behar zaizkio, pistan estaldura, argifoko potentiak argia ez dagonean, edota pisten arteko pasabideak. Neurri hauen idea batiteko, orain dagoen kantina baino volumen handiago hartuko. 4 pista hauek. Eta gutxura bera, orain dagoen erekinen bikoitza. Osea, kriston erekina. Zarautz herri kirolaria dela bakigu, eta padel egitea beste herri batzutara jendia jutealare badakigu. Horregatik, padelpistak egitea ondo ikuste deu, baina tokiarekin ez gaude ados. Gure ustez, Asti gaur egun dagoen bezala utzi berko genuke, eta berdegune bezala, eta padeleko pistak beste kokaleku bat eduki beharko lukete. Gure programan, esan genuen bezala, guk padeleko pistak hegoalden irudikatzen genitun, eta bertan, aukera desberdinak daudela uste deu. Beste herri batzutan egin dian bezala. Honegatikan ez gaude aldaketa honen alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ainara. Garbine, lehen txandan zure da hitza. Inaxok aipatu duen bezala, Zarautz herri kirolaria da oso, eta azken urteotan padelean jokatzeko grina ere piztu da. Eta hainbatetan jaso ditugu,
padelpistak eraikitzeko eskaerak eta kokapenen desberdinak aztertu ondoren, hasti ingurua egokiena dela iruditu zaigu. Batetik, azpiegitura kokatzeko lekua badagoelako eta bestetik kirol eremua osatuko lukelako. Hastiko aisialdi gunearen hiriberrikuntzarako plan bereziak aurre ikusten du hastin azpiegiturak eraikitzeko eremu bat. Ez da beste eremu bat sortzen, baizik eta dagoen hori lekuz aldatzen da. Aipatu planean zehaztuta dago eremua. Baina eremu hori dagoen kokalekua ez zaigu egokia iruditzen, hain zuzen ere, zelaigune bat eta zuaizti bat dagoelako. Eta eremu hori egokiagoa iruditzen zaigu txakurren parkea jartzeko, eta momentu honetan txakurren parkea dagoen lekuan padelpistak egitea egokiago ikusten dugu alderantzizkoa baino. Horretarako beharrezkoa denez plan aldatzea, plan berezia ez plan orokorra, maila desberdinetako planak dira, eta plan orokorraren aldaketak ez du plan berezia aldatzen. Hirigintza departamentuak plan bereziaren aldaketa idatzi zuen, behin idatzita tokiko gobernu batzarran behin-behineko onespena eman da, eta beharrezko diren aldeko txosten dena jasota, denak, aldeko txostenak, uraren baita, baldintza batzukin, ohikoa den bezala, baina aldeko txostena. Gaurkoan, behin betiko onespena emango diogu, hastin padelpistak eraikitzea ahalbidetuko duen aldaketari. Eskerrik asko Garbiñe, bigarren txandan, Inesio, zure da hitza. Bai, eskerrik asko. Orden kronologikoa jartzagatik, santzen 2025an zaporen aldaketa egin zala, eta udal gobernu honen konpromiso hori da, 2025an zaporen aldaketa egitea, baina baita ere, hau 2024ko azaroan hasitako prozesu bat da. Gaur behin betiko onarpena egitea, ez da gaur aldatze deula, gaur behin betiko onarpena egitea. Udal gobernu honek esan daukakin jarraitzeu, eta gaurko hau da behin betiko onarpena aldaketa honena. Baita ere, Garbiñek esan daukakin batea, ura agentzia mentzionatu desunez, ura agentziarekin, ingurumeneko departamentua edo obra eta zerbitzuako departamentua bereekin egon gara tokian bertan hor egin behar diren hobekuntzak egiteko, eta Garbiñek esan bezala berain txostenetan aldeko txosten eman dute, beraz ez dugu inongo zeharik ikusten, inongo oztoporik ikusten padelpista hauek egin alizateko, ze guretzako zarauztarrentzat beharrezkoak diren instalakuntza dira hauek. Zuek esaten zue hori ez dela toki egokiena, hegoaldea adibidez hobeagoa dela, eta gure erantzuna da, hegoaldeen agian, gero nahiko hitz egingo dugun etxebizitzak egitea igual beharrezkoagoa dela, padel instalakuntza batzuk egitea baino. Gainera hastin, kirol instalakuntza bezala, usten dugu hori dela toki egokiena. Eta zuen erantzuna orduan zein izango litzake? Ez egitea? Edo beste hainbat urte egin gabe egotea? Zarauzko beharrei erantzun gabe? Beste hainbat urte? Guretzako hori ez da erantzun bat. Guk gaur hemen mai gainean, behin betiko sonartuko dugu, eta padel pisten proiektuarekin hasiko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko Inesio, bigarren bueltan, Ainara, zure da hitza. Beste leku bat, hegoalde esan duen bezala, eta esan dut beste herri batzutan beste aukera batzu badaudela. Ez du beti izan lurra, terreno batian, beste aukera batzutan badaude, orduan beste aukera bat. Eta oso ondo iruditzait 2024an hastia, baina hau tokiko gobernu batzordiak erabaki zinuen, eta guk oain arte ez dugu aukerarik eki honetaz hitzaiteko. Orduan, aukera eki deunean, esan ite dugu. Plan berezia aldatu berdala, bai, arrazoi, plan berezia aldatu berdana. Baina guk oain arte honen ez dugu hitzein, ez dugu aukera ikan euki. Orduan guk esate dugu, guri zeirutze zaigun, eta guri zaigu ez dela leku gogila. Ez da igale. Eskerrik asko Ainara, Garbiñe, bigarren bueltan bukatzeko, zure da hitza. Hasteko ohikoa dan bezala, tokiko batzordean onartzen dian gaiak informatzen dira lurralde batzordean, eta ni dakitela horren inguruan ez dezute ezer esan. Informazioa jaso dezute, iritzia emateko aukera auki dezute, ez dezute eman. Aukera auki dezute, ez dezute nahi izan, eta zilegi da ez ematea. Bestalde, azpimarratu nahi dut, orain dagoen txakurrentzako eremu hori ez dela desagertuko, lekuz aldatuko dela lehen aipatu dudan eremu hortara, eta eremu horren
zati, lehen esan duten bezala, eremurren zati batean zelaia dago bestean Zuaiztia, eta egokia irutze zaigu, hala irutu zitzaigun, kiroletako zinegotziari eta bioi, bertan eremua ikusten egon ginean, eta behin betiko erabaki hori hartu genunean bertan padelpistak egiteko. EH Bilduri etzaio gustatzen eremu hori padelpistak egiteko, nahiz eta txosten tekniko denak aldekoak eta dena legezkotasunez egin den, badakigu EH Bilduk ze eremurtan ze proiektu zeukan edo ze helburutara bideratu nahi zuen, eta hori bai etzala legezkoa izan epaimaiek esan duten moduan. Beraz, bedeinkapen guztiak indatorren proiektu hau, aurrera aterako daudal gobernuko kideen eskutik, eta zarauztarrek eukiko dute eraikitzen dian momentuan, padelera jolasteko eremu bat hastin. Eskerrik asko Garbine, eta honekin bozkatu egingo dugu 9. puntua. 18. eremuko Astik kirolguneko aisialdigunearen hiri berrikuntzako plan bereziaren lehen aldaketari behin betiko onespena ematearen aldeko bozkak. 12. Aurkakoak 9. Onartu egiten da 9. puntua. 8 bost gutxi dira, ohikoa izaten da ordu betera eten egitea, eta ondoren udaltaldeen proposamenen mozioen tartea denez, deritzot hartu dezakegula orain 10 minutuko tartea atsedena egiteko. 10 minutun gira. Eta eten labur honan ondoren, 8:05 diranean, berriz hartuko dugu gai zerrenda, 10. puntuan utzi dugu. 10. puntua, Eusko Alderdi Jeltzaleak udaltaldeak aurkeztutako proposamena, zarauztarren alokairu babestuko etxebizitza aukerak areagotzen jarraitzearen aldeko mozioa. Garbineri emango diot hitza irakur dezan. Garbine, ezunean. Arratsalde berriro. Hauxe aurkezten dugun mozioa, zarauztarren alokairu babestuko etxebizitza aukerak areagotzen jarraitzearen aldeko mozioa, Xabierrek esan duen bezala. Zarauzko udalarentzat lehentasuna da zarauztarrei etxe bizitza duina eta euren beharren eta etxeko dirusarren proportzioaren araberakoa eskuratzeko aukera ematea. Hori hala izanik, udal gobernua lanean aritu da azken hamarkadan helburu hori betetzeko. 2016an onartutako etxe bizitza plana eta ondorengo bigarren etxe bizitza plana oinarri hartuta honako ekintzak burutu ditugu. Aldapetan, 50 etxe bizitza babestu eraikitzeko lurzoruaren lagapena egin zion udalak Bisesari, eta bertan eraiki dira 30 etxe bizitza tasatu eta 20 alokairu babestuko etxe bizitza. Xalberdin eremuko lurren kudeaketa bultzatu du udalak eta honek ahalbidetu du Xalberdin iparraldean dagoeneko honakoak eraikitzea, 52 etxe bizitza tasatu, 120 babes ofizialeko etxe bizitza eta dakizuten bezala 60 zuzkidurako bizitokiak eraikitzen ari dira. Xalberdin hegoaldean 2025-2026 urteetan eraikita egotea 91 etxe bizitza babestu, alokairu babestukoak eta 231 etxe bizitza tasatu. Inurritzan, onartutako plan orokorraren aldaketak ahalbidetu du 36 etxe bizitza tasatu eta 36 babes ofizialeko eraikitzea ikastolaren eraikina egonkortuz bide batez. Plan orokorraren aldaketa bidez ahalbidetu da Lanpardon 25 alokairu babestuko etxe bizitza eraikitzea eta hitzarmena sinatu zuen udalak Eusko Jaurlaritzari lurzorua lagatzeko. Hiritan bilubiko plan orokorraren aldaketak ere bidea ireki dio hiritan 130 alokairu babestuko etxe bizitza eta 100 zuzkidurako bizitoki eta 20 etxe bizitza tasatu eraikitzeari. Bizigune programa zabaltzeko hitzaldiak antolatu dira, etxe bizitza bulegoaren bitartez etxe bizitza gaien inguruko aholkularitza eta laguntza jarri da zarauztar guztion esku, etxe bizitza turistikoa mugak jartzeko neurriak hartu dira, etxe bizitzaren inguruko azterketa egin da eta azterketaren ondorioetatik abiatutako parte hartze prozesua uda aurretik martxan jartzeko lanketa egiten ari da parte hartze departamentua.
Etxebizitza plana bide horri hartuta, egin den lan horren emaitza da dagoeneko 300 zarauztar familia inguruk etxebizitza babestu batean bizitzeko aukera baliatu ahal izan dutela. Eta datozen 2 urteetan zehar beste 400 izango direla. Gainera, 250 gehiago daude plangintzan onartuta hirita Amilibin. Zarautzen alokairu babestuko aukera areagotzeko eta udalak egin duen ahalegin horrek fruituak ematen jarrai dezan, Eusko Jaurlaritzak garatzeko Zarauzko udalak haren esku jarri dituen hainbat aukerei bultzada eman beharra dago. Hori horrela, honako onartzen du Zarauzko udalbatzak. Zarauzko udalbatzak eskatzen dio Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agendako sailari, Lanpardo kalean 25 alokairu babestuko etxebizitza eraikitzeko 2018ko uztailaren 26an sinatutako hitzarmena lehentasunez betetzea. 2024ko uztailaren 18an etxebizitza lurzoru eta arkitekturako zuzendaritzarekin egindako bileran, udalak adierazitako borondatoi jarraiki, 17.2 OR hirita eremuan, 150 alokairu babestuko etxebizitza eta 100 zuzkidurako bizitoki eraikitzeko hitzarmena sinatu eta eremu horren exekuzioari ekitea. Udalak Eusko Jaurlaritzaren esku jarri dituen 6 etxebizitzak horietatik 2 egokituak erosi eta alokabideren bitartez alokairuan jartzea. Zarauzko udalarekin duen etxebizitza hutsak mobilizatzeko hitzarmena berritu eta indartzea bizigune programan Zarauzko udalerriko finkatzen den gehienezko Zarauzko udalerrirako finkatzen den gehienezko 675 euroko errenta eguneratzea barne. Era berean, Gaztelagun programan ezarritako gehieneko 750 euroko errenta berrikustea. Eta, bigarren puntu bezala, eskaera honen barri ematea Eusko Jaurlaritzako etxebizitza hiri agendako sailari. Txanda zabalduko dugu. Gloria, lehen txandan zure daitza. Bien, en este pleno se presentan 2 mociones de vivienda por parte de los 2 partidos del gobierno municipal. Esto quiere decir 2 cosas a nuestro entender. Primero, que la vivienda es uno de los temas que más nos preocupan tanto a la ciudadanía como al propio gobierno municipal. Y segundo, que el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista tenemos diferentes criterios respecto a la política de vivienda. Somos partidos diferentes y a pesar de que la sintonía es buena, se pueden dar estas diferencias. Los socialistas presentamos una moción para defender la solicitud de zona tensionada para Zarauz porque pensamos que es beneficioso para nuestro pueblo. Y ante la imposibilidad de ponernos de acuerdo, la traemos para su debate. Tenemos la responsabilidad de regular la política de vivienda, tanto en el Gobierno de España como en el Gobierno vasco, y nos parece importante utilizar todos los recursos que nos otorgan las leyes en todos los municipios y Zarauz no se puede quedar fuera. Pero bueno, ahora vamos a hablar de esta moción del PNV. En esta moción el PNV pretende que parezca que el Departamento de Vivienda del Gobierno vasco no hace sus deberes con el Ayuntamiento de Zarauz en un ejercicio de partidismo bastante absurdo, teniendo en cuenta que los 2 partidos gobernamos tanto en el Ayuntamiento como en el Gobierno vasco. Quiero constatar que la colaboración interinstitucional está resultando muy positiva para el pueblo de Zarauz, porque ciertamente está habiendo colaboración entre el Ayuntamiento y el Gobierno vasco desde el minuto 0. La disposición del Departamento de Vivienda dirigido por Pablo García Strain desde 2016 ha sido total y fundamental para conseguir impulsar el parque de vivienda protegida en régimen de alquiler de Zarauz. Veamos lo que hemos conseguido en 2 legislaturas gracias a esta colaboración institucional. El Gobierno vasco ha puesto en marcha 4 promociones de vivienda. Aldapeta, apartamentos dotacionales en Salberdin, VPO de alquiler en Salberdin y Lampardo. Y además ya está prevista una 5ª promoción en Irita que se va a poner en marcha en breve. Realmente pocos municipios pueden decir esto. 4 promociones, 2 terminadas, una en construcción y otra conveniada y con los procedimientos en marcha. Y además una 5ª ya apalabrada y todo esto en 2 legislaturas. Aldapeta ha sido construida por el Gobierno vasco con 50 viviendas, 30 tasadas y 20 en régimen de alquiler, 17 de ellas
compradas por el Departamento de Vivienda para alquiler social, gestionadas por Alokabide, además de haber corrido también con los gastos de urbanización, como la construcción del ascensor. 60 apartamentos dotacionales que se van a adjudicar ya en breve en alquiler para jóvenes. 91 VPO de alquiler en la R9, también en Salverdin, que ya han empezado a construirse. 25 en Lampardo, 130 de alquiler en Irita y 100 apartamentos dotacionales también en Irita. En total, 456 viviendas frente a las 16 viviendas de VPO en alquiler que existían hasta 2015. En el primer punto, dice la moción que se priorice el cumplimiento del convenio firmado en 2018 para Lampardo. Los zarauztarras tienen que saber que solo la modificación, bueno, primero que eso es lo que está haciendo el Gobierno vasco, y luego tienen que saber que solo la modificación del Plan General por parte del Ayuntamiento de Zarauz, requisito imprescindible para que el Gobierno vasco pudiera comenzar su procedimiento, ya se llevó ya de todo este tiempo 4 años desde 2018 a 2022. Desde 2018 ha ocurrido lo siguiente. Después de estos 4 años, el Ayuntamiento aprueba en pleno la modificación puntual del Plan General en marzo de 2022. En junio de 2022, el Gobierno vasco licita el proyecto de derribo y se hizo además especialmente de una forma especialmente rápida para que no hubiera ocupación atendiendo a la petición del Ayuntamiento. En 2023 se licitó la redacción del proyecto de ejecución y ya está adjudicado. En 2024 se produjo el derribo. Así que actualmente el procedimiento está en fase de redacción del proyecto y en este año 2025 nos pedirán ya la licencia de obra al Ayuntamiento. La obra esperan poder licitarla en 2026, año en que esperan que la obra ya pueda empezar para terminarla en 2027 o 2028. Es decir, un plazo máximo de 6 años desde que se pudo empezar a tramitar frente a los 4 años que tardamos en el Ayuntamiento en tardar la modificación del Plan General. Realmente esto no está nada mal y le parece al PNV que el Gobierno vasco está tardando mucho. Construir viviendas no es como instalar parques infantiles, como ya sabemos. Lo cierto es que nuestros compañeros socialistas en el Gobierno vasco están imprimiendo un ritmo brutal a la construcción de vivienda de VPO de alquiler en Zarauz, porque los socialistas invertimos dinero público en vivienda protegida en régimen de alquiler y no de venta, como debe ser. Siguiendo con compromisos adquiridos y cumplidos, los apartamentos dotacionales se van a entregar tras 8 años desde el inicio, lo que viene a ser el tiempo necesario, unos 8 o 10 años, si no hay de por medio cuestiones de planeamiento que lo retrasen, como ha ocurrido en Lampardo. Y aún así, insisto, se prevé terminar en 2028, en 6 años. No hay ningún retraso, sino una firme voluntad política de llevarlo adelante. Y así va a seguir siendo, a pesar de las malas formas del PNV con esta moción. En el segundo punto habla de otra moción, de Irita. Ya está hablado entre las dos instituciones y el Departamento de Vivienda, dirigido por nuestro compañero Pablo García Strain, ya ha expresado hace tiempo la voluntad de edificar en Irita 130 VPO en régimen de alquiler, 100 apartamentos dotacionales, como los 60 que se van a adjudicar en breve en Salverdin. Nosotros, el Ayuntamiento, cede el suelo, eso es lógico, pero no es gratis tampoco, porque a cambio el Departamento de Vivienda va a asumir las cargas de urbanización, incluido el puente a construir por encima del río, como pidió la Asociación de Vecinos de Itxasmendi. También se va a construir el parque público de Lampardo. A falta de firmar el convenio que se va a firmar, a pesar de que se critique al Departamento de Vivienda. Porque a los socialistas lo que nos preocupa es la ciudadanía, no los piques partidistas. Ese no es nuestro estilo. Y la firma de este convenio, el convenio para ejecutar Irita, se va a realizar este año, en 2025, porque así lo ha decidido el director de Vivienda, que puedo decir que me lo ha trasladado esta misma semana, y voy a hacer en este pleno un anuncio en primicia a la corporación y a la ciudadanía de Zarauz. La firma de este convenio de Irita está entre los prioritarios para el Departamento de Vivienda del Gobierno vasco. Es una promoción muy importante y reitero que el director Pablo García Strain me ha comunicado que Zarauz, y concretamente esta promoción de Irita, tiene prioridad, por lo que la firma de convenio tendrá lugar este mismo año. Si los dos anteriores puntos me permitiréis que diga que no tienen un pase, el tercero es ya inaceptable. Más aún, tengo que decir claramente que el Departamento de Vivienda del Gobierno vasco no ha recibido ninguna propuesta formal de comprar estas viviendas, ni ninguna otra, hasta el momento en que se ha presentado esta moción. También debo decir claramente que tampoco se nos había comunicado nada al respecto a este grupo municipal. Y nos preguntamos si es esta la forma de potenciar la colaboración interinstitucional del PNV.
Es esta la forma, comunicarle al Gobierno vasco que ha puesto a su disposición 6 viviendas para su compra y gestión por parte de Alokabide mediante una moción. Por último, respecto al programa Bizigune, queremos potenciarlo al máximo. Por eso hemos pedido en varias ocasiones al PNV que recupere las partidas que se habilitaron en la primera legislatura para poder complementar el máximo precio de alquiler que paga Alokabide a los propietarios y también para ayudarles a reformar su vivienda si la disponen para Bizigune. La última propuesta que hicimos fue de cara a los presupuestos de este mismo año y quedó pendiente de negociación. Así que reitero la petición del Grupo Municipal Socialista de que se disponga crédito para colaborar con el Gobierno vasco en la promoción del programa Bizigune. Para terminar, quiero decir con toda contundencia que a pesar de esta moción y de las malas formas del PNV, el Departamento de Vivienda va a seguir colaborando con el Ayuntamiento de Zarautz y con todos los demás de Euskadi, porque trabajamos para la ciudadanía, para las personas, por sus derechos y, en este caso, por su derecho a una vivienda digna. Muchas gracias por la primicia, Gloria. Eskerrik asko. Lehen txandan, Garazi, zure da hitza. Eskerrik asko. Bueno, mozio honen aurrean hainbat gauza aipatu nahiko genituzke guk ere. Alde batetik, gure harridura adierazi nahi dugu, zuen mozioa pesek sartu du mozioan erantzun badala iruditzen zaigulako, eta gaina behin baino gehiagotan errepikatu zuen etxebizitzen zerrendan zati bat dala ikuste deulako. Oain zerrenda hau, Jaurlaritzai zuzendutako eskaera bezala ikustiak zer pentsa emategu, ez dakigulako ziurtatuta dauden, eta emate du ziurtatuta dauden etxeak dela, eta orduan ez dugu ulertzen oso ondo lehenengo 3 puntuak zertako dian. Mozio honen lehen 3 puntuak esan bezala, gero eztabaidatuko ditugun mozioan IES-erako balio duela iruditzen zaigu, hau da, gune tentsionatuan gaia nahaztu, baina ezer gutxi gehiagorako. Eta bai, guk ere argi daukau, etxebizitza babestuak eraiki behar direla, eta batez ere alokairukoak diranak. Baina ezin dugu ahaztu, Zarauzko babestu horin zati handi bat, tasatuak diala, eta tasatuen presioak eta zarauztarrentzat ametsutsak diala batzuntzat. Gure herriko errealitatea ezagututa, etxebizitzaren tasatuen presioak ere eskurezina dira familia eta gazte askorentzat. Bestetik, bigarren puntan aipatu nahiko genuke, hiritako etxebizitza babestu eta zuzkidagoak aipatza dituzuenean, ezin dela ahaztu, etxebizitza horiek operazio handigoko baten parte diala. Hirita eta milubi areak osatzen dutena. Eta lur horiek, guztia publikoak izanik, zati bat etxebizitza pribatuak iteko erabiliko dezuela. Horrekin ez ginen ados agertu bere garaian, eta orain ere ez gaude ados. Lur publikoak etxebizitza publikoatara zuzendu behar diala iruditzen zaigulako. Bigarrenik, mozioaren azken 2 puntua komentatuko ditut, alde batetik Bizigune eta Gaztelagun programai buruz hitzaiteuenak. Bizilagun programan esku beraien etxea alokairuan erabiltzeko lagatzen etxe jabiak, hilabetero 675 euro jasoko ditu. Eta Gaztelagun diru laguntza jasotzean berriz, alokatzen duzun etxebizitzak ezingo 750 euro baino gehiago izan. Ados gaude, presio horiek Zarauzko errealitatetik kanpo daudela. Izan ere, Zarauzko udalaren etxebizitzan azterketan, txostenak dio, Zarautzen bataz beste 863 eurokoa dala alokairua. Baina dano dakigu hori ere ez dala hola. Edo zein ataritan begiratuta ikuste deu 1000 eurotik ez diala jaisten alokairuko presioak. Eta honek 2 tokita eramategu. Bat, programa hauek Zarauzko errealitatea egokitu behar dia, edo 2, Zarauzko errealitatea aldatu behar deu. Guk dude gabe uste deu Zarauzko errealitatea aldatu behar dana. Ez diru publiko erabili, etxebizitzaren presio desorbitatuak ordaintzeko eta diru hori etxe jabeei bideratzeko. Eta honek berriz ere hasierara garamatza. Ondoren eztabaidatuko dugu moziora. Zuen mozioan aipatzen ez den gaira. Zarautzen presioak mugatzea lortu behar dugu, eta horretarako gune tentsionatu izendatzea lortu behar dugu. Neurri hau ezinbestekoa da beste neurri guztiekin batera. Etxebizitzaren arazoa larria da Zarautzen, eta ertz guztietatik eragin behar diogu. Etxebizitza babestuak eraikitzea beharrezkoa da, bai. Baina horrek bakarrik ez du arazoa konponduko, ez da nahikoa. Etxebizitzaren arazoa benetan aurre egin nahi bai hau, neurri gehiago hartu behar diela garbi dakau. Ezin geha gelditu eraikitzeakin soilik, batez ere ikusita hainbat eraikita ere arazoak hor jarraitzedula eta lurrak ere amaitu ite diala. Gune tentsionatu izendapenak beste tresna batzuk emango izkigu arazo honei aurre egiteko. Etxebizitza babestuak eraikitzeak ondo ikuste duelako ezin dio ezeskoa bozkatu. Naiz eta planteamendu orokorrakin eta azken 2 puntuakin ados ez gauden. Horregatik abstenitu egingo da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garazi, Garbine, lehen bueltan zure da hitza.
Euskal Alderdi Jeltzaleak mozio aurkeztu du guztiok partekatzen dugun etxebizitzaren arazoari irtenbidea emateko jorratzen ari garen bideari jarraipena eman nahi diogula azpimarratzeko. Bideari gainerako erakundeekin egitea ezinbestekoa da, Eusko Jaurlaritzarekin bereziki. Izan ere, etxebizitza politiken eskumena Jaurlaritzari dagokio. Eta horregatik, lehen aipatu ditudan eskaera zehatzak egin dizkiogu. Lanpardo kalean, 25 alokairu babestuko etxebizitza eraikitzeko hitzarmena sinatu genuenetik, ia 5 urte pasa direnez, eta guztiok partekatzen dugunez zarautzen badagoela alokairu babestuko etxebizitzaren beharra, Eusko Jaurlaritzari lehentasunez etxebizitza horiek eraikitzeko eskaera luzatzea bidezkoa dela iruditzen zaigu. Egia da, plan orokorraren aldaketan, tramitazioan denbora joan zala, eta arazo hori ikusten dugu Eusko Jaurlaritzak baita ere, zuzen ere etxebizitzaren, sortu berri den etxebizitzaren foroan, sortu den lantaldetako baten helburua da, tramitazio horiek azkarrago egin ahal izateko eztabaidagune bat sortzea. Bai, egia da. Eta horrexegatikan eskatzen dugu lehentasuna urte desente pasadialako, horrexegatikan. Bestalde, udan urte pare bat beteko dira, urte bat beteko da barkatu, hiritako plan orokorraren aldaketa onartu genuenetik, eta momentu horretan Jaurlaritzarekin izan genuen elkarrizketatik. Eta elkarrizketa hartatik arago ez dugu berririk izan, eta iruditzen zaigu bultzada ematea beharrezkoa dela. Posten gaitu gaur jakin izanak zure bitartez Gloria, Pablo García Astrainek asmoa daukala hori garatzeko epe motz batean dirudenez. Presazkoa da, hiritan zarautzeko 450 familiari bizitokia ematea, eta horrexegatik eskatzen dugu lehenbailen hitzarmena sinatu eta martxan jartzea. Epe laburrago batean ere soluzioak bilatzeko asmoz, salbardineko sei etxebizitzak Eusko Jaurlaritzak erostea eta alokairuan jartzea beharrezko iruditzen zaigu. Horietatik bat eraikita dago, eta beste 4 urte amaierako egongo dira eraikita. Horietatik bi gainera etxebizitza egokituak izateak aukera berriak emango dizkie behar bereziak dituzten kolektibo horiei. Hone eskaera hau bideratu zen lehen aldiz abenduan hemenez Zarautzen lurretik, hain zuzen ere bidali zen alkatea sinatutako eskaera bat. Eta geroztikan ez dugu erantzunik jaso, telefonoz galdetu da, ez dugu erantzunik jaso berriz ere, eta erabaki da, ofizialki berriz ere gutun bidez, zuzenean sailburuari bideratzea eskaera hori. Iruditzen zaigulako, lagundu dezakela epe motzean horrek alokairuko aukerak baliatzen. Eta ezinbesteko iruditzen zaigu Jaurlaritzaren bizigune eta gaztelagun programetan ezarritako baldintzak Zarauzko errealitatera egokitzea. Bi programa horiek Zarautzen arrakasta izatean eba dugu. Segurazki ez da kopuru kontua bakarrikan eta programa hori buelta bat eman beharko zaie Zarautzen funtzionatu dezaten, baina behintzat kopuruak berrikusteak lagunduko luke. Eta uste dugu eskaera beharrezkoak eta bidezkoak direla eta alderdi guztiak partekatzeko moduko eskaerak direla. Lehen txanda amaitzeko, Gloria, nola zuzenean aipatu dezun, ez dala eskaerarik egin Jaurlaritzari, oraintxe bertan jo naiz korreora eta esan dezaket gezurtatu dezakedala esan dezuna. Begirunez, Zarautzen 2024ko azaroaren 26an neuk sinatuta Donostiako etxebizitza delegaritzara bidali izan, sailburuari zuzenduta, Eusko Jaurlaritza, lurralde plangintza etxebizitza eta garraio sailari etxebizitzak erosteko aukera hori. Eta Zarautz lurreko artxibotan jasota dago. Beraz, ez da zuzena esan dezuna. Ni zuzendunatzaio Donostiako etxebizitza
lurralde sailari. Hori horrela argitzearren. Eta déjame decirte que no hay ninguna mala baba, créeme, por parte del socio de gobierno en cumplir lo que el señor consejero nos ha pedido. Es decir, poner a disposición del departamento suelos públicos para construir vivienda pública. Es lo que hacemos en esta moción, porque entendemos que hace falta impulsar. Estoy muy agradecido, y más de una vez lo he dicho públicamente, a Pablo García Strain por el impulso que le ha dado a la vivienda pública en Zarauz. Y eso lo he dicho muchas veces y se está recogido. Y vuelvo a reafirmarme en ello. Entonces, no quiero que se pretenda ver en esta moción ninguna animadversión ni ninguna crítica. Solamente listamos los temas que tenemos pendientes con el Departamento de Vivienda para que se agilicen, porque en Zarauz tenemos un problema serio con la vivienda. Y aunque se han edificado muchas viviendas públicas, hace falta edificar muchas más. Vuelvo a agradecer al Departamento de Vivienda el apoyo y el soporte que tiene en Zarauz y las inversiones que hace en Zarauz. Se lo dije al señor consejero cuando vino de visita a los 60 alojamientos dotacionales. Hoy puedo decir que son más de 300 los zarauztarras que se han inscrito para la adjudicación de esas 60 viviendas, con lo cual se prevé que las 91 viviendas protegidas que se termine de construir este año y que se adjudiquen el año que viene, pues vuelvan a ser todavía insuficientes. Con lo cual ponemos sobre la mesa las parcelas que de manera consensuada hemos aprobado el planeamiento para que se ejecute. Esto no es más que un listado de la agenda que tenemos con el Departamento de Vivienda. Por eso, no te lo tomes como un reproche, no te lo tomes como una crítica, porque no lo es. Eta hori izan nahi nizun zure bigarren txanda hasi baino lehen. Horregatik hartu dut hitza. Orain bai, bigarren txandan zure da hitza, Gloria. Empezando por el final, yo no me lo tomo, no es una cuestión personal. No es algo que yo me tomo como reproche o como crítica. Es un reproche y es una crítica. Y no ha sentado nada bien esta moción. No ha sentado bien porque hacer una moción para hacer un listado de las cosas que se están haciendo, todos sabemos que eso no es una moción. Una cosa es un listado y otra cosa es una moción. En una moción se piden cosas. Y aquí se le está pidiendo o exigiendo al gobierno vasco lo que ya está haciendo. Todo lo que tenemos acordado entre las dos instituciones. ¿Qué sentido tiene presentar una moción donde se dice todo lo que ya está acordado y se le dice exigimos que lo hagas más rápido? ¿Para qué? Si ya sabemos que lo están haciendo. Todo lo rápido posible y lo más y más de lo posible. ¿Qué sentido tiene esta moción? Dices que no hay mala baba, literalmente lo has dicho. Nosotros creemos que sí lo hay. Y desde luego no ayuda en nada, pero como he dicho, estar tranquilos, porque el gobierno vasco, a pesar de todo, va a seguir haciendo todo lo que tiene que hacer, con el mismo empeño y con el mismo énfasis. Porque la política de vivienda del gobierno vasco está clara, es clara y es contundente. Es construir vivienda protegida de alquiler para beneficiar a la ciudadanía, para beneficiar sobre todo a los sectores más vulnerables. Y lo va a seguir haciendo, a pesar de mociones como esta, que no es más que una contramoción a nuestra moción de las zonas tensionadas. Habéis metido antes, cuando visteis más rápidos, que nosotros nos hubiera gustado llegar a un acuerdo, pero bueno, pues la metisteis primero. Muy bien, sin más, pero es una contramoción. Por supuesto que el problema de la vivienda no se resuelve solo construyendo viviendas de protección. Lo sabemos perfectamente, pero que es imprescindible y necesario construir viviendas de protección oficial también lo sabemos, porque las promotoras privadas no lo van a hacer. Y si queremos que haya vivienda en alquiler, que realmente partimos en Euskadi de unos niveles ínfimos, si queremos que la haya, las instituciones públicas tienen que ponerse a ello. Y es el objetivo del Partido Socialista en el Departamento de Vivienda desde que empezaron en 2015. Garantizar el derecho subjetivo a la vivienda a partir de una ley que también es socialista y garantizar que haya vivienda de alquiler, no vivienda pública
en venta como se hacía antes, no, solamente en alquiler. Es muy importante y es lo que se está haciendo. Y es una visión a largo plazo, que es lo que debe imperar en la política de vivienda, una visión a largo plazo. Además de eso, que tenemos otras leyes que nos dan otro tipo de recursos, como es declarar zonas tensionadas para poder regular el mercado de vivienda, pues también queremos utilizar esos recursos. También queremos, y es también importante, porque el mercado simplemente no lo va a conseguir. Eso ya lo sabemos. Y bueno, pues ahí estamos, desde luego nosotros, como socialdemócratas que somos, reivindicamos que ha llegado el momento en el que hay que tomar ciertas medidas, en el que hay que adoptar ciertas medidas más valientes y que hay que regular el mercado de alquiler. Y por eso nosotros defendemos que en Zarautz se pueda declarar zona tensionada de la manera en la que sea posible. Si es el sector 1 o si es todo el pueblo, pues es algo que hay que hablar y en lo que hay que avanzar. Eskerrik asko, Gloria. Bigarren txandan, Garbiñe, zure hitza. Jaurlaritzari egiten dizkiogun eskaerak justifikatuta daudela iruditzen zaigu. Gure etxeko lanak egin baititugu azken urteotan eta etxeko lan horiek jarraipena izan dezaten Eusko Jaurlaritzaren esku hartzea beharrezkoa dela uste dugu. Denis Itxaso sailburuak publikoki udalei eskatutako etxeko lanak egin ditugu. Bere esanetara gaude eta esanetara jarraitzen dugu. Eta zentzu hortan, plangintzaren bidez, babestutako lurzoru finalista lortu dugu. Salberdinen garapen urbanistikoa aurrera eraman dugu, Lanparroan etxebizitza gastuak egitea ahalbidetzen duen plan orokorraren aldaketa egin da, eta helburu berarekin inurritzako plan aldaketa eta hirita eta mugieko plan aldaketa egin da. Beraz, sailburuak eskatutakoa bete dugu. Udalaren jabetzakoa den lurzoru finalista horretatikan, baita Jaurlaritzari laga dizkiogu hainbat lurzoru. Aldapetan 50 etxebizitza babestu eraikitzeko eta Salberdinen 91 alokairuko etxebizitza babestu eta 60 zuzkidurako bizitoki. Eta Lanpardon 25 etxebizitza oraindik eraikitzen hasi gabeak dianak, lehen aipatu dugun bezala. Eta egitako lurzorua ere eskaini diogu, bai udan egin genuen bilera hartan, beste 450 bizitokirentzat, baino ez dugu aurrera pausuikan ikusi eta hortikan dator gure eskaera. Itxaso sailburuak publikoki adierazi du baita ere, Jaurlaritza etxebizitza pribatuak erosi eta alokairura ateratzeko prest dagoela. Eta guk erraztu nahi izan diogu 6 etxebizitza helburu horietara bideratzeko. Berriz ere, berak eskatutako hori betetzeko asmoz. Jaurlaritzarekin lankidetzan zarautzentako etxebizitza aukerak areagotzeko asmoz. Baina Eusko Jaurlaritzari bidea arrasteaz gain gure kabuz ere lanean aritu gara. Salberdin iparraldean dagoeneko 52 etxebizitza tasatu eta 120 babes ofizialeko etxebizitza eraiki dira. 172 etxebizitza entregatuta udalaren ekimenez. Jaurlaritzak aldapetan 50 etxebizitza babestu eta bukatzear dauden 60 zuzkidurako bizitoki egin ditu, guztira 110. Udalaren ekimenez 172 eta Jaurlaritzaren ekimenez 110. Eta 110 horiek udalak zoru alagata. Eta Salberdineko hurrengo fasean ere 2025-2026 urteetan amaituko direnak, alegia, udalaren ekimenez 231 etxe bizitza babestu izango dira eta Jaurlaritzarenak 91. Guztira, udalaren ekimenez 203 etxe bizitza babestu eta Jaurlaritzaren ekimenez 201. Etxebizitza politiken eskumena Jaurlaritzarena dela kontuan hartuta uste dugu Zarauzko udala legitimatuta dagoela Denis Itxasok gidatzen duen sailari esfortzu bat egin dezala eskatzera. Ikusita gainera, udaltalde guztiok gaudela arduratuta etxebizitzaren beharrarekin. Eta aprobetxatu nahiko nuke gainea hemen azpimarratzeko aurrera eraman diren garapen urbanistiko eta plan orokorra aldaketa eta lanketa horiek denak banere alderdiak gidatuta egin diala eta nire gintza zinegotzienez momentu honetan eta nire hemen lan gutxien egin duna
baina nire aurrekoek egin dute lan, eta egin dute lan nik beste inon ikusi ez duten bezala zarautzen, esan dugun 203 etxe bizitza horiek errealitate egiteko, eta beste 200 bat jaurlaritzari errealitate egiten laguntzeko. Eta bai, bi eredu ditugu. Gurea da, lan egitea eta gauzak posible egitea, eta ez titularrak ematea. Bueno, bozkatu aurretikan, Gloria, mozio hau aterako dan edo ez dakit, baina bere helburua bete du. Eta gustora nago, naiz eta ez atera. Mozio negatik jakintegu gaur, irita bere ala bideratuko dala, eta iritako hitzarmena sinatzear dala. Bestela ez ginen enteratuko, beraz, helburua beteta dago, eta oso ondo etorri da gaurko plenoan. Beraz, berdin zait ateratzen dan edo ez. Hori esan da, bozkatu egingo, baina enteratuko dira mozioagatik, baina aurreratzeko balio izan du, alegia lerrokatuta da gaudela, lehen esan deten bezala, eta ez ikusi honetan horrelako intentzio txarrik ez dagolako. Egiteko gaude danak. Hori esan da, bozkatu egingo dugu Eusko Alderdi Jeltzale Udaltaldeak aurkeztutako proposamena 10. puntua, Zarauztarren alokairu babestuko etxe bizitza aukerak aregoatzen jarraitzearen aldeko mozioaren aldeko bozkak. 10. Abstentzioak 11. Onartu egiten da. Jarraian, 11. puntuari helduko diogu, baita ere udaltaldi politiko baten proposamena, kasu honetan, Partido Sozialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra Udaltaldeak aurkeztutako proposamena zona tentsionatua izendatzeko mozioa hain zuzen ere. Inaxio, nahi dezunia. Arratsaldeon. Bueno, guk gaur zona tentsionatua izendatzeko mozioa sartu dugu eta hori irakurtzera goaz. Zarauzko etxebizitzaren egoera aztertu du Eusko Jaurlaritzak, eta ondori estatu da barrutietako batek, lehenengo barrutiak hain zuzen ere, betetzen dituela maiatzaren 24ko 12/2023 legean ezarritako baldintzak, etxebizitza eremu tentsionatua izendatzeko. Barruti horretan, alokairu errentek 18,5ko gorakada izan dute, eta ondorioz familia errentaren gaineko karga 130tik gorakoa da baita ere. Bestalde, bigarren barrutia, muga horietara izen ez bada ere, datuak erakusten dute horiek betetzetik hurbil dagoela, 16,3 eta 28,5ko balioekin, urren ez urren. Azken urteetan, etxebizitza eskaintzak gora egin badu ere, 2022tik 23ra, 273 etxebizitza amaitu baitira. Horietatik 1,57 etxebizitza babestuak izan ziren. Etxebizitza duina eta eskuragarria eskuratzeko erronka bat oraindik ere. 1058 etxebizitza gehiago eraikitzeko aurreikuspenak, horietatik 729 nolabaiteko babesa izango dutenak, udal konpromisoa indartzen du, baina era berean, agerian uzten du, neurri osagarriak behar direla eremu tentsionatuenetan presioa arintzeko. 12/2023 legeak, mekanismo argiak esartzen ditu etxebizitza duina lortzea errazteko, zerga pizgarriak eta zona tentsionatuetako neurri espezifikoak barne. Tresna horiek asko lagundu dezakete Zarauzko egoera arintzen, adibidez. Neurri horrekin, tentsio eremuetan aurreko kontratuarekiko errenta 105 jeisten duten errentariek 180ko obari fiskala izango dute. Kenkaria 170koa izango da ordea, tentsionatutako eremu horietan 18 eta 35 urte bitarteko gaztei lehen aldiz alokatzen baizaie. Eta higiezinean birgaitzeko edo hobetzeko obrak egiten badira, 160koa izango da obari hau. Azkenik, gutxienez 10 urteko kontratua sinatu duten jabeek presioak izoztu ahal izango dituzte tentsionatutako eremuetan, eta alokairua 110 arte igo ahal izango dute kontratuaren iraupena luzatzearen truke. Horregatik guztiagatik, Zarauzko udalaren osoko bilkurak honakoa euskatzen dio udal gobernuari. Alokairuko etxebizitza publikoak sustatzeko eta birgaitzeko Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin lankidetza aritzeko ereduaren alde egiten jarraitzea. Etxebizitza hutsak alokairuan jartzea sustatzeko bere eskumeneko neurriak ezartzea, hala nola, bizigune programaren sustapena. Zarauzko udalak etxebizitzaren 12/2023 legeak eremu tentsionatu izendatu ahal izateko esartzen dituen aldagai guztiak aztertuko dituen etxebizitzari buruzko diagnostiko eguneratua osatzea. Azkenik, Zarauzko udalak Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailari eskatzea, maiatzaren 24ko etxebizitzari buruzko 12/2023 legean ezarritako irizpidei jarraituz, diagnostikoan
jasotakoa aintzat hartutako irizpideak betetzen dituzten eremuak tentsionatu izendatzea. Bueno, gaurko mozio honekin PSek helburu garbia dauka, ez beste alderdi batzuk beste mozioekin bezala. Zarauzko etxebizitza merkatuaren egoera hobetzea, benetan hobetzea. Badakigu azken urtetan merkatuak gora eta gora besterik ez duela egin, eta gaur egun zarauztar gazte eta helduek ezin dutela behar duten etxebitza lokatu edo erosi. Gaur bertan etxe agentzi batean begiratzen egon naiz, eta ikusi dut 71 etxebitza salgai daudela. Horietako merkeenak 257.000 euro balio zituen. 59 metro karratukoak, 257.000 euro. Eta batazbestekoa, 753.000 eurokoa da. Eta hau batazbestekoa da. Ez da gehiena. Batazbestekoa, 753.000 euro. Alokairuko egoera ere, ez da, asko hobeagoa. 14 etxebizitza daude epeluzeko alokairuan, temporadako alokairuan tema, aurrerago aztertuko dugu eta debatituko dugu, eskerrik asko Gervasio. 14 etxebizitza hauen alokairuaren batazbestekoa 1.621 eurokoa da. 1.621 euro 14 alokairuko etxebizitzena. Eta etxebizitza azterketan 860 euro jartzen ditu, hau da, erdia. Hori da, gaur egun zarautzen dugun egoera. Merkatuaren irudia egia esan oso kezkagarria da. Baina hala ere, izan behar da, udal gobernu honek egin duen lana ere azpimarragarria dela. 1.058 etxe bizitza 3 legealditan. Eta horietatik 729 nolabaiteko babesa izango dutenak. Lan eginda, eta lan asko eginda, Darbinek esan duen bezala, noski egin dela. Baina horrekin ez da nahikoa, gehiago behar dugu. Legeak gure esku jartzen dituen tresna guztiak behar ditugu egoera honi aurre egiteko. Tresna hauekin nik uste alderdi guztiak ados gaudela, ez? Beharrezkoa baitira. Eta horregatik aurkeztu dugu mozio hau, egoera honi heldu eta behar diren neurriak hartzeko. Baina interbentzioa bukatu nahiko nuke galdera bat eginez. Tresna hau erabiltzeak merkatuaren erantzun negatiboa ekarriko duela pentsatzen duzue? Benetan erantzun negatiboa izango duela tresna hauek? Eskerrik asko. Garazi, lehen txandan zura ditza. Eskerrik asko. Lehen esan bezala, eta uste danok ados gauden bezala, etxe bizitzan arazoa arazo orokortua da. Kalean sumatzea, elkarrizketetan, lagun artean, zuzenean jasaten ez bai zure, denodakau familiartekon bat, lagunen bat, zarautzen etxe bizitza eskuratu nahi eta ezin duna. Ez da zarauztaran arazoa bakarrik, baina inor gutxi ukalezake zarautzen bereziki larria dan arazo bat dala. Dakigun bezala, etxe bizitza oinarrizko eskubidea da. Gizarte ongizatearen zutabe naguseten funtsezko ondasun bat. Norberaren bizitza proiektuak garatzeko ezinbestekoa den heinean. Eta hala ere, zarautzen ezinezkoa da eskubide hori bermatzea. Gusten ari gara albisteetan, herri ezberdinak beraien herria gune tentsionatu izendatzeko prozesuan martxan jartzen ari direla. Errenteria izendatu izan da, eta Zumaia, Donosti, Lasarte, Irun, tramiteak egiten ari dira. Ikusten ari gara baita ere albisteetan, hainbat udal herri beraien herriko alokairutako etxebizitzak eskuragarri jartzeko neurriak hartzen ari direla. Adibidez, Azpeitik lehen aldiz kanon bat kobratuko die utzik dauden etxebizitzei. Eta zarautzen etxeak eraiki bai, baina beste neurri horiek ez direla hartzen ikusten ari gara. Etxebizitzak eraikitzak soilik ez dio arazoari konponbidea ematen. Herritar askok etxe bat erosi edo alokatzeko arazoak izaten jarraitzen dute, babes ofizialekoak izan da ere. Behin baina gehiagotan errepikatzen duzue eraikitako etxebizitzen zerrenda, gaur ere errepikatu da. Eta behin baino gehiotan esango dugu eraikitzea ez dela soilik egin berdan zerbait. Eraikitzaz gain, beste motatako neurriak hartzeko garaia iritsi da. Eta mozio hau horretaz ari dela uste dugu. 2023ko irailean, etxebizitzei buruzko azterketa bat egitea eskatzen zuen mozio bat aurkeztu genuen, eta mozioak aurrera egin zuen. Azterketa hori egin zen, eta azterketa ezagutu bezain pronto, eskatu genuen gaur mozio honetan eskatzen den puntu bat. Alagai guztia kontutan hartuko dituen azterketa bat egitearena, hau da, alokairu eta salorezketa datuak kontuan hartuko dituena, alegia. Ezazkoa erantzun zen eguten. Azaldu egingo du gainetik, etxebizitzan legeak herri bat gune tentsionatu izendatzeko aukera ematen du, baldin eta baldintza batzuk betetzen baditu. Eta gune tentsionatu izendatuz gero, hainbat neurri hartzeko aukera irikitzen dira, besteak beste, alokairuaren prezioa mugatzea. Jaurlaritzak datu bilketa bat egin zuen, herriz herri gune tentsionatu izendatzeko baldintzak beteten zituen herriak zeintzun ziren esaten zuena.
Baina datu bilketa horretan ez dituzten legeak zehazten dituen aldagai guztiak kontutan hartzen. Zergatik? Hori ez dakigu, baina hala da. Jaurlaritzaren txostenaren esaterako erosketa datuak eta hipotekako datuak ez dira kontutan hartzen. Legearen arabera, etxebizitzaren gastura bideratutako dirua, herritarren gastuen orokorraren 130 baino gehiago bada, gune tentsionatu izendatu daiteke herria. Eta legeak dio, gastu horietan alokairuko gastuak, erosketa gastuak, hipotekak eta etxeko elektrizitate, gas eta barren gastuak sartuko direla. Eta esan bezala, Jaurlaritzako txostenean alokairuko gastuak sartzen dira, baina ez beste guztiak. Hala ere, txosten honetan, zarautgune tentsionatu izendatzeko zenbakietara iaia iristen gara. Mozioan eta zioan aipatzen den moduan, lehenengo barrutian parte zaharra eta gutxi gehiago tentsionatu izan daiteke, eta bigarren barrutian berriz, 1,7 iritsi behar duen tokian, 1,6,34 da, eta 1,30 iritsi behar duenean, 28,5. Horregatik pentsatzen dugu, udalak parametro guztiak kontutan hartuko dituen datu bilketa bat egitea beharrezkoa dela. Legak ez baitu inon esaten Jaurlaritzaren txostena hartu behar denik kontuan. Diagnostiko bat egin behar dela dio, eta hau udalak egindako izan daiteke. Hori eskatu genitzuen etxebizitzaren azterketa emaitza jaso bezain pronto. Segituan ikusi genuen azterketa horretan jarri zen duten datuak Jaurlaritzaren txosteneko kopia pega bat zirela. Eta hori osatzeko eskatu genizuen, baina zuek datu horiek ontzat ematen dituzuela eta esen utela datu bilketa hori osatuko erantzun zen eguten. Zein interes izan dezakezu horretarako, arazo larri baten datu gehiago biltzeko, gure iritzi, zarautgune tentsionatu izendatzeko batere interesik ez duzuela adierazten du horrek. Egoeranen aurrean, mozio honek proposatzen duena logikoa iruditzen zaigu. Alde batetik, arazori aurre egiteko, etxebizitza hutsak alokairuan jartzea sustatzeko gure esku dagoen guztia egin behar dugula argi dugu. Esaterako, etxebizitza hutsei kanona jartzea, etxebizitzetan dauden jarduera ekonomikak lokal komertzialetara bideratzea, kontuan izanik gainera zarautzen lokal komertzial huts asko daudela, bizigune programa sustatzea, eta gainera honekin gogoratu nahi dugu, 2023ko datuan arabera, Zarauzko etxebizitza parkearen 20% hutsik edo bigarren etxebizitza gisa erabiltzen diala. Zehazki, 900 etxebizitza baino gehiago hutsik daudela, eta 1516 bigarren bizileku gisa erabiltzeiala. Hau da, 2500 etxebizitzatik gora ez dira ohiko etxebizitzak. Bestetik, udalak Zarautz herri tentsionatu izendatu ahal izateko ahalik eta gehien egin berdula garbi dakau. Legeak emate dizkigun tresna guztiak baliatuz. Ez baitu baliatzen hauek herritarrekiko daukagun konpromisoari muzin egiten diogu. Eta horretarako, legeak esartzen dituen aldagu guztiak aztertuko dituen etxebizitzai buruzko diagnostiko zorrotz eta eguneratu bat egitearekin ados gaude. Eta ematen dituen emaitza kontuan hartuz eta hala badagokio, gune tentsionatu izendatzeko prozesua abiatzea beharrezkoa dela ikusten dugu. Lehen da 3 urteko plana eginda eta ondoren eskaera Jaurlaritzari bideratuz. Beraz, asko posto gaitu PSek mozio hau sartzearekin. Honelako mozioren bat erregistratzeko asmotan ibili gara gu ere, eta gure mozioak bai zioan eta baita bozkatzerakoa zen puntuetan nabardurak izango lituzke, baina finean etxebizitzaren arazoari erantzuteko eman beharreko aurrera pausoetan norabide egokian kokatzen gaituela uste dugu. Eta gure arteko lanketa zintzo baten ondorioz eta egineko dela ikusita alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Garazi. Garbine, bigarren txandan zure daitz. Lehenengo txandan. Netxea juteko gudaka. Bueno, laizter. Bueno, hau ez da, Garazik esan duen bezala, hau ez da ere tentsionatu izendapenaren inguruan udalbatza honek aztergai duen lehen mozioa. Bilduk aurkeztu zuen 2023ko iraileko plenoan, gaiaren inguruko mozio bat. Mozio hark jasotzen zuen, labur esan da, etxebizitzaren inguruko azterketa orokor bat egitea, horretarako nahikoa baliabide jartzea, eta Eusko Jaurlaritzari Zarautz eremu tentsionatu izendatzeko eskatzea. Mozio horretan, lehen 2 puntuak bete dira, 3. ez da egingarria gure iritziz, geroztik Jaurlaritzak egindako azterketaren datuen arabera, Zarautzen lehenengo barrutiak bakarrik betetzen dituelako baldintzak. Orain, alderdi sozialistak egiten dizkio mozionen bidez bera parte den udal gobernuari bat eskaera, eta eskaera horiek horiekiko puntuz puntu azalduko dut gure taldeak egiten duen balorazioa.
Lehenengo puntuan alokairuko etxebizitza publikoa sustatzeko eta bergaitzeko Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin lankidetzan aritzeko ereduaren alde egiten jarraitzea eskatzen du. Hori begistan geratu da gure aurreko mozioan, Eusko Jaurlaritzaren esku jartzen ditugulako Lanpardoko lurzorua 25 alokairu babestuko etxebizitza egiteko, hiritako lurzorua 150 alokairu babestuko etxebizitza eta 100 zuzkidurako bizitoki egiteko, eta gainera beste 6 etxebizitza eskuratzeko aukera ematen diogu Salberdinen alokairuan jartzeko. Bigarren puntuan eskatzen du Alderdi Sozialistak etxebizitza hutsak alokairuan jartzea sustatzeko bere eskumeneko neurriak ezartzea, hala nola bizigune programaren sustapena. Erabat ados gaude bizigune programa sustatzearekin eta horretan laguntzen dugu ahal den neurrian. Besteak beste, gure eskumeneko zergetan hobariak eskainita eta programaren inguruko informazioa eta aholkularitza emanez etxebizitza bulegoaren bidez. Eusko Jaurlaritzaren programa dela eta etxebizitza eskumena Eusko Jaurlaritzarena dela aintzat hartuta, ez da gutxi gure ustez. Hirugarren puntuan eskatzen du Alderdi Sozialistak, Zarauzko udalak etxebizitzaren 12/2023 legeak eremu tentsionatu izendatu ahal izateko ezartzen dituen aldagai guztiak aztertuko dituen etxebizitzari buruzko diagnostiko eguneratua osatzean. Jakina da, gai honen inguruan baditugula gure zalantzak eta bi arrazoiengatik nagusiki. Batetik, Estatuak onartutako lege honek etxebizitza politiken gaineko gure eskumen esklusiboa zapaltzen duelako. Eta hori ez da egokia gure ustez ez soilik abertzaletasun ikuspuntu batetik, ez da egokia ikuspuntu praktiko batetik. Izan ere, esperientziak esaten digu, estatuak bere boterea baliatuta zentralizaziora jotzen duenean, espainolen berdintasuna aldarrikatuta, berdintzen gaituela euskaldunok espainolekin okerrera. Eta etxebizitzaren gainean berdintasun horrek ezin du izan okerrera baino. Izan ere, estatuan egiten diren etxebizitza politika aurreratuenak dira gureak. Beraz, berdintzen bagaituzte okerrera. Baina eskumen zapalketa horretaz harago legearekin berarekin ere baditugu zalantzak. Gabezi asko dituelako eta lortu nahi dituen helburuen kontrakoa eragiteko arriskua sortzen duelako. Zarautzen adibidez, zein izan liteke arriskua. Ohiko etxebizitzara bideratutako alokairu eskaintzak behera egitea eta aldiz denboraldikoek gora egitea. Lege honek sortzen duelako ziurgabetasuna etxe jabeengan eta hori ukaezina da. Hori begibistakoa da. Errenterian gertatu zen adibidez, eremu tentsionatu izendatzeko izapidetan hasita, zegoen eskaintza apur hori desagertu zen, alokairuko eskaintza desagertu zen bapatean. Aldiz, balizko onurak oso mugatuak dira. Eta adibide bat jarriko dut. Mozioaren zioan aipatzen diren hobari fiskalak, Gipuzkoan ez dira aplikagarriak. Egun indarrean dagoen foru arauak ez ditu jasotzen, eta Alderdi Sozialistarekin batera aurten aurkeztu den proposamenak ere ez ditu hobari hori jasotzen. Gainera, lege espainola eta Espainiari begira egindakoa denez, ez ditu kontuan hartu Euskal Herrian dauden 4 foru ogasunak. Eta zailtasunak daude, presioen indizea kalkulatzeko, nahiz eta aldundiek, estatuarekin elkarlanean horretarako lanean ari diren. Bestalde, lege horretan jasotzen diren neurriek ez diete eragiten kontratu guztiei. Martxan dauden kontratu adibidez ez die eragiten. Errenterian momentu honetan prezioaren muga horrek kontratu bakarrari eragiten dio, laur ikusten da. Zarautzen etxebizitza eskuratzeko arazoak daudela argi dago. Eta horretan gabiltza lanean. Baina zarauztarrei sinestaraztea eremu tentsionatu izendapenak arazo hori konponduko duela zarauztarrak engainatzea. Alokairuen prezioen mugak jartzearekin ados gaude, baina beti esan dugun moduan hori estatuaren eskumen esklusibo baten bidez egiteko aukera zegoen, eta ere egokian. Hiri errentabenduen lehiaren bidez modu integralean helduta gaiari, mota guztietako alokairuei helduta. Horrek ez luke sortuko alokairu mota batetik bestera pasatzeko arriskua. Helburuak denak konpartitzen ditugu, baina gauzak ongi egin behar dira, ez dira erdizka egunkarietan, albistegietan eta abar ateratzeko. Eta laugarren puntuari helduta, Zarauzko udalak
Eusko Jaurlaritza etxebizitza sailari eskatzea maiatzaren 24ko etxebizitzari buruzko 2022 ezarritako izapidei buruzko izapidei jarraituz diagnostikoan jasotako aintzat hartuta izpia betetzen dituzten eremu tentsionatuak izendatzea. Puntu hortan, ezin gara bat etorri. Zarautz bat delako. Eta zarauztarrek eskubide eta bete behar berdinak dituztelako, eduki behar dituztelako gure iritziz, Bizkaia kaleko 15 zenbakian bizi, edo Bizkaia kaleko 2. zenbakian bizi. Eta zarauztarrek arazo berdina dituzte bai leku batean eta bai bestean. Eta gu ez gaude prest zarauztarren arteko diferentziak egiteko horregatik, jarraituko dugu guk zarautzi osotasunean soluzioak emateko lanean, eta ezin dugu onartu inoraz ere zarauztarrak banatuko dituen puntu bat. Eskerrik asko Garrimine, orain bai bigarren bueltan, Inesio, zure daitza. Arratsaldean, nik gehien bat nime gainean jarri dian galderai eta zalantzai erantzungo diet, oingoan. Lehenengo 2 puntuekin ados zaudete, beraz, hori alde positiboa da. 3. puntua dagokienez, eskumenak zapaldu eta emaitzak zalantzan jartzeitu zuen. Eskumenei dagokienez, berriro errepasatuko ditut zein dian eskumenak, zen ustez, eskumen gehiago ematiak, justu, udaletxeantzako hobeagoa dira, eskumen gehiago dazkau, tresna gehiago dazkau, eta merkatuan, eragin positiboa egin aldeu. Lehenengo eskumen izango litzake, tentsionatuko eremuek kontratu berrietarako alokairuak topa ditzazketela. Baita ere, 10 urtetik gorako kontratuetan, gorako kontratua sinatzen dituztenak, izoste izatetik libratuko dira. Etxe jabe txikiak, desgrabazio gehiago izango dituzte behien pertsona fizikoen gaineko zergan, latzan bada. Eta edukitzaile handiak hartzeko, 10 etxe bizitzatik 5 jetxiko da, eta hauek, jabe partikularrak baino, murrizketa gehiago izango dituzte. Berriro galdetuko izuet. Hauetako zein eskumenekin ez zatozte bat, hauetako zein eskumenez da zuen gustokoa. Gainera, emaitzak zalantza jartzen dituzue, eta hori horrela, onera ekarri nahiko nuke, Katalunian gaur egun dauden emaitzak. Katalunian lehenengo aldiz hau jarri zenetik, alokairuko prezioak 5% jetxi ziren, eta nik uste hori emaitza positiboa dela, ez emaitza negatiboa. Bai, etxe bitzak kopurua jetxi da, errenterian gertatu den bezala. Baina hortako gaude politikariak, epe luzetik motxera pasatzen dian etxe bizitzak mugatzeko eta erregulatzeko. Eta hortan, gu ere hemen izango gara. Yo creo que es además una política consensuada en el gobierno vasco entre ambos partidos, entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, además aprobada en el Congreso de los Diputados en Madrid con el voto favorable de H. Bildu. Entonces creo que es una oportunidad inmejorable para que salgamos de este pleno con una votación favorable por unanimidad entre los 3 partidos, porque creo que es una cosa que los 3 apoyamos, mejorar el estado del mercado de las viviendas en Zarauz. Para nosotros no hacer nada es una dejación de funciones. Y mientras nosotros estemos en este pleno, no vamos a tolerar eso. Haremos todo lo que está en nuestras manos para que los y las zarauztarras tengan un acceso a la vivienda digna y que no tengan que ser ricos para poder alquilar o comprar una vivienda. Porque os recuerdo que hoy, día 27 de febrero, la media del alquiler en Zarauz es de 1.621 euros. 1.621 euros. Y la media de venta en Zarauz, sí, 61 viviendas, de media 743.000 euros. ¿Ah? Vale, pero en el mercado a día de hoy... Muy bien, muy bien. Bueno, sigo con lo mío. Guretzako eserrez egitea, gure eginkizunak aldera batera ustera da, eta berriro errepikatuko dut oraingoan euskeraz, ulertu ez badidazue, orain ondo ulertzeko. Gu hemen gauden bitartean, udalbatza honetan gauden bitartean, ez dugu hori gertatzea utziko.
Gure esku dagoen guztia egingo dugu zarauztarrak etxebizitza duina eskuratzeko aukera izateko. Bai alokairuan eta bai salmentan. Eta horretarako pentsatzen dugu ez dugula aberatsak izan behar. Eta berriro esango dut, gaur, otsailaren 27an, alokairuaren bataz bestekoa etxe agentzi batean, Xabier, etxe agentzi batean, da 1.621 eurokoa. Bai, alkilerrekoa. Eta salmentakoa da 753.000 euro. Horri zerbait esaterik zin duzu. Hori da realidadea. Gaur egungo realidadea. Gaurkoz hori da realidadea, Xabier. Hori da realidadea. Zuek ukatu nahi duzuen realidadea hori da. Eta guk horrexegatik, mozio hau karri dugunera, pentsatzen duguna, probatu egin behar dena. Eskerrik asko. Bigarren bueltan, garazi? Garbine eta gero utzi jazu bukatzen, mesedez. Bueno, gai honekin bukatzeko, pixkat errepaso bat egin edo, hemen aipatu dian hainbat kontuetan. Lehen esan dut, eredu desberdinak ditugula, eta guria dela lan egitea eta seriotasunez jardutea, eta ez titularrak bilatzea. Eta titularrak bilatze hortan, argudioak ematen dizkiazu, ze titularrak irakurtzen dituzu, baina letra txikia, eta zure hitzetan kontratu guzti eragiten die, eta hori ez da hala, kontratu berri bakarrik eragiten die, zuk aipatu duzu neurriak. Eta hobari fiskalikan ez dago Gipuzkoan neurri hauentzako ez orain, eta ez zuekin adostuta aurkeztu dugun foru arau proposamenean. Orduan, ez da hala. Titularretik arago joan eta sakonduko bazenu, neurri honek eduki ditzaken eraginak mugatuak dira. Beste alde batetik, EH Bilduk aipatu du behin eta berriz, etxebizitzak eraikitzeak ez dula konponduko etxebizitzaren arazoa. Ez eraikitzeak baino gehiago bai, edo 6 eraikitzeak baino gehiago bai. EH Bilduk 6 etxebizitza babestu eraikizitun bere agintaldian, eta horrekin ez dakit konponduko genuken guriakin pixkat gutxinian 400 familiantzako aukerak jarri ditugu mahai gainean udaletikan eta beste 200 gora Jaurlaritzaren esku jarri ditugu. Helburua egoera hobetzea da edo helburua titular bat ematea da? Nik hemen entzun ditutenak entzun da, nik titularrak besterik ez ditut ikusten, hemen eragin errealik ez dut ikusten. Eta lehen esan duten bezala, zarauztarrei gai sensible honetan mozio hau onartzeakin edo izendapena onartzearekin etxe bizitzaren arazoai buelta emango zaiola edo sinistaraztea da zarauztarrak engainatzea. Lege honek gabezi asko ditu eta oso eragin mugatua dauka. Eta benetan gehien kezkatzen gaituena da zarauztarren artean egin nahi dian banaketa hau. Eta eremu tensionatu izendatzea alde zarra. Zarautzen 130% suposatzen duena eta 130% bizidian eremua. Eta arduratzen gaitu, hain zuzen ere, etzigulako bidezkoa iruditzen, zarauztarren artean diferentzia horiek egitea. Eta lehen esan duten bezala, azterketa egitearekin ados geundeke, eta horren emaitzak emango balu emaitza bezala, Zarautz bere osotasunean izendatzea, onartuko genuke, ez da gure bidea, noski, ez gaude ados lege honekin eta ez dugu uste eraginkorra danikan, baina gogorarazten dizuet, EH Bilduk mozioa aurkeztuzun egunean gure abstentzio bat izan zala, hain zuzen ere abstentzio kritiko bat ez gatozelako bat lege horrekin. Baina egun hortan, okerrez balimanago, zuen talde bakoitzeko pertsona bana etzian bertaratu eta gure esku zegoen mozio hura momentu hartan atzera botatzea.
Eta onartu egin genuen, irutzi zitzaigulako, aukera bat eman behar zitzaiola. Beraz, ez gaude ados diferentzioekin, mozio honetan abstenitu ingo gara arrazoi horregatikan, dirudinez aurrera aterako da mozioa, eta eukiko dituen eraginak, zuen ardurapean geldituko dira. Eskerrik asko Garbine, eta ez gaude ados eman dituzun datuakin, Inazio. Ez gaude ados, merkatuan gaur egun ez daudelako 14 etxe bizitza alokairuan, Salberdinen 60 daudelako soiligia apartamentuak alokairuan. Atzo edo eraino itxi izan izen ematea, aurreko udalbatzan iragarri nun 60 etxe bizitza jarriko zirala eskuragarri eta izen emate epea irekiko zala, eta beraz eman dituzun zenbakiak ez dira errealak, dira portal inmobiliario batean hartutakoak, eta ez dira kontuan hartzen batazbesteko horiteko garaian, oaintxe bertan merkatuan dauden Salberdingo 60 etxe bizitza. Bai, baina merkatu... Bai. Baina ez arautzen? Hori esan da, esan nahi dut, 14 etxe bizitza alokairuan egonda merkatu librean, guk merkataratzen ditugula 60. Eta hori esan behar da. 14 etxe bizitza partikular pribatu daudenean merkatuan zarautzen guk 60 jartzen ditu mai gainean publikoak. Eta iragartzen dut gainera urte bukaerako beste 91 bukatuko dirala, eta datorren urte hasieran esleituko ditula Eusko Jaurlaritzak beste 91 babes ofizialeko etxe bizitza alokairuan Salberdinen. Eta hori zarauztarrek jakin behar dute, orain bukatu dela zuzkidura bizitokietarako izen emateko epea, jakin beza zarauztarrak urte bukaerarako bukatuko dirala eraikitzen ari diran 91 etxe bizitza, jakin da merkatu pribatuan 14 daudela alokairuan gaur egun, 91 publiko jarriko ditu Eusko Jaurlaritzak eta esleituko ditu zarautzen datorren urte hasieran. Zenbaki guzti horiek esan dira, baina berriro esan behar dira, eta esan behar dira berriro ere, jakin da zer dan benetan eraginkortasuna eta zer diran emaitzak. Eta esan deten bezala, leno, lerrokatuta gaude, eskutigoaz, eta hori bultatzeko pres gaude, eta horregatik jarri dugu irita ere urrengoa martxan jartzeko. Ez da dira pasa 10 urte, irita jasotzen danetikan entregatu bitartian. Eta hori esan da, bozkatu egingo dugu 11. puntua. Partido Sozialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra Udaltaldeak aurkeztutako proposamena zona tentsionatua izendatzeko mozioaren aldeko bozkak. 11. Abstentzioak 10. Onartu egiten da. Eta honekin, eskari galderen puntura iristen gera, 12. puntua. Eskari galderik ez badago, gaueko 9 eta 11 minutu diranean, bukatutzat ematen dugu gaurko dara. Eskarrik asko da noi, gabona pasa.